Bueno, gaude guztiak. Hasiera emango diogu orduan udalbatzarrari. Bigarren puntua, aurreko ezohiko eta ohiko bilkuretako aktak onartzeko proposamena 2024ko abenduaren 19an eta 20an urrenez urren. Norbaitek zerbait esateko? Ez, beraz, hirugarren puntura pasatuko ginateke, Urgatzi SL-ri fakturak ordaintzeko proposamena. Batzordearen proposamena hau da. Ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean jasotako prestazioaren balorazioari buruzko informazioen arabera, zerbitzu mailaren aldeko kalte ordaina finkatzea, udala bidegabea beraztea saihesteko, aurkeztutako eta eratutako fakturarekin bat datorren zenbatekotan zehetasun hauekin. Etxezetxeko zerbitzua guztira 189.796,74 euro. Faktura hori onartzea eta Urgatzi SL-ri ordaintzea, diru hori ordaintzea. Norbaitek zerbait esateko? Ez, beraz, bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, Partido Popularra. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Eta honekin batera laugarren puntura pasatuko ginateke. Getxo Kultura Tokiko Erakunde Autonomaren Kontseilu Errektoraren udalaren ordezkari izango diren EAJ-PNV udaltaldeko zinegotziak izendatzeko proposamena. Batzordearen proposamena hau da, Getxo Kulturetxea Tokiko Erakundaren Artekaitza Kontseiluko kidondoko zinegotziak izendatzea. Gorka Mostajo Galduroz eta Inigo Urkitza Janek Eusko Alderdi Jeltzalearen izenean beste guztiak lehengo bezala geratzen dira. Norbaitek zerbait esan nahi du? Ez, beraz, bozketara pasatuko ginateke zuzenean. Proposamenaren aldeko bozkak, hau batez onartua geratzen da. Eta honez beste, bosgarren puntura pasatuko ginateke, Getxoko udaltaldeko behin-behineko langileen plantilla handitzeko proposamena eta ondorioz lanpostuen zerrenda aldatzea. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoa, behin-behineko langileen plantillari honako plaza hau ematea. Alkatetzaren aholkularia, uneko lanaldia duen aholkulari bat, edo txandaka 150 lanaldi duten 2 aholkulari. Bigarrena, lanpostuen zerrendan sartzea, alkatetza arlola txikita, aurreko atalean adierazitako lanpostuari dagokion kodea duen lanpostue. Hau da, alkatetzaren aholkularia, uneko lanaldia duen aholkulari bat, 977 kodea, edo txandaka 150 lanaldia duten 2 aholkulari. Langile aholkularen lan saioaren hasierako erregimenean, 1 edo bat edo 2 150koak gainezko edozein aldaketak horretarako legitimatutako talde politikoen aldetik lanpostuen zerrenda automatikoki aldatzea ekarriko du, eskaera horri jarraikiz eta horren berri emango zaio osoko bilkurari. Hartzen da, kodigoa izena, ordainsaria 74.272,73 euro, arlo alkatetza eta lantokia udaletxea. Hirugarrena erabakia osorik argitaratuko da Bizkaiko aldizkari ofizialean, baita iragarriko taulan eta udal webenean ere. Laugarrena alkateari bere kargoa dela eta eskuduntza emango zaio erabaki hau betetzeko beharrezko neurriak hartzeko. Uriarte jauna. Egun guztiei, alkate Andrea, eskerrik asko. 2025 udal aurrekontu orokorra aurkezteko prentzia aurreratu zen moduan, hirigintza plangintzaren arloan behin-behineko langile espezializatuak sartzea
finantzatzea aurreikusten du aurrekontuak lehendik dagoenaz gain. Hori da, literalki esan zena azal horretan. Beraz, inkorporazio hau jasota dago 2025 aurrekontuan eta indarrean dago alkateak abenduaren 19. ezoiko plenoan erabakitakoa gauzatzea proposatu du. Apo barria, hobeto gauzatzen eta garatzen laguntzeko beharrezkoa da, plan orokorra garatzeko bulego bat sortu nahi da plangintza arloaren barruan eta apoko zinokotxi zuzendariaren menpe. Behin-behineko langile barri hau bulego horretarako egingo daulan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Benito jauna. Sí, gracias. Bien, a principios de la legislatura... Bueno, legegintzaldi hasieran izan genuen jada, ezoiko bilera bat, ezoiko pleno bat, El reparto de asesorías y... aholkularitzak eta soldatak erabakitzeko. Berriro errepikatuko ditut bere garaian emandako arrazoiak, baina oro har esan behar dugu neurri gabe izan zela banaketa, soldatei eta baliabidei dagokionez gaurkoan, berriro meloi hau ireki nahi duzue, baina zuen onerako, EAJaren onerako. Hala, alkatetzaren aholkulari postu berri bat sortu nahi duzue, eta, bueno, ez gaitu harritu, azken finean badakigulako apoaren arira datorrela. Bere garaian esan bezala, osoko bilkuretan ere esan bezala, ezoikoetan tartean, apo honetan kasuan, akats historikoa izango da gure udalerrirako, kontraesan asko barne hartzen ditu, izan ere duela gutxi, egungo udalidazkariaren erretiroa atzeratzea adostu zenuten, figura arraroakin kasu horretan, eta gaurkoan hauze dakarzue gurera. Hala, bozeramaileak aurrekontua aipatu du, ezta, urritik datorren zerbait. Eta gauzak ambiguak direla esan behar dugu, egia esan jakin minez diot alderdi popularrak baote zekien beste aholkulari bat gehitzekotan ziren alkatetzarako, kasu honetan hirigintza arlorako. Ondo, alkatetzarako aholkulari bat ez da hirigintzarako izan behar. Esan bezala, apoa beste aitzakia bat da, beste gezur bat. Uler dezakegu, onarpen prozesua, azkenian langileriaren errefortzoan onartu horrela, baina langile teknikoak dira behar ditugunak, eta hau batzordetan ere esan izan da, arkitektoak, tagak, eta horrelakoak bihar dira. Baina, langile tekniko ez ari gara, teknikari ez, eta ez behin-behineko langilez, eta are gutxiago alkatetzarako langilez. Ez delako gauza bera. Gehiago behar badu alkatetzatik, behar badute laguntza moduko bat, zilegi da, baina ezin dute soldata hori izan. Azkenean, gobernuko presidentearen pareko soldatara izango dute, eta baina, oroar esan bezala, ez da hirigintzara txikita egon behar. Adedo izendatutako pertsona batez ari gara, eta batzordetan ere ez zuten adorerik izan hau ondo azaltzeko, ez da? Inok ez zuen ezer esan. Antolakuntza batzordean, esan zen ez, hirigintzako batzorderako emango dira azalpenak datorren hilabetean. Ez zenuten adorerik ere izan, bere garaian azalpenak emateko. Beraz logikoa da gero, hau etortea eta guk kontra egin behar izatea. Eskerrik asko, beste norbaitek? Rodríguez jauna. Pues hasta aquí ha llegado la confianza del ayuntamiento. Honaino heldu da guk EAJarengan geneukan konfidantza? Bukatu da. Ja ez dago konfiantzari. Hirigintzako langilek askotan baliabide gehiago eskatu dituzte. Eta ez zaizkie eman. Behin eta berriro, esan dugu guk eta beste talde asko, desorganizazio falta dagoela. Askotan hitz egin digute adimen artifizialaren inguruan, da orain badirudi, nola, asesore forman datorrela. Eta egunen igarorekin, hau ere, forma desberdina altzen dator. Gogorarazi behar dugu,
aholkulari batek legez konfiantza asko eta aholkularitza asko funtzioa bakarrik egin ditzakela eta ezin du inoiz ordezkatu tagik, arkitektorik, pertsonal juridikorik, inolaz ere. Gobernu taldea bazeukan beste figura bat ere, zuzendari edo direktibo profesionalarena, eta horrek bazuen egin behar bat edo beste, baina aholkulari batek ezin due lan hori egin. Hirigintzako aholkulari bat eskatu nahi da, baina hori badago bat. Badago alkatetzako idazkari bat hirigintza arloan baita ere. Eta orduan zer egingo da, lan gehiago eman teknikariei? Baliabide gehiago eman gabe? Claro, lehen esaten ziguten improvisatu egiten genuela, baina orain EAJaren diskurtso hauek horrela doaz baita ere. Ordu bete bakarrik itxaron behar dugu, udal plantillan konfiantza daukagu, baina bueno, asesore bajarriko dizuegu ikusteko goza nola egin behar diren. Arkitektoek eta urbanismoko bestelako langileak ez dira nahikoa. Tagak ere ez, pertsona juridiko ere ez, orain aholkularia behar dute, bastugu lertzen. Beraz, argi dagoen bezala, ezezko emango diogu, puntu honi, antolakuntza hobea behar dugulako. Plan hobea egitea, azterlan hobeak egitea. Behar duguna da, no de asesores que no pueden firmar y que pueden ejecutar acciones administrativas. azken finean aholkulariak izendatzea, gero funtzio batzuk egin ezin dituztenean, kontu duza izan behar dugu, azken finean aholkuak ematen dituztela, baina klaro, gero lana sortzen da nok egingo du lan hori. Redimensionamiento bat egin behar da langileriren aldetik, eta ez da egin, eta gero Elkarrekin Podemosetik esan duten bezala, gardentasuna, gobernu honen gardentasuna, ez da bermatzen. Hirigintza arloan gaizerrenda ridikuloa zen. Ridikuloa zen inoz ez dagoelako informaziorik, kanpaina moduko badago reziklajekoa, eta punto, ikusten da, bueno, etziguten kontatu behar aholkulari bat eskatu dutela. Eta gero, bertara heltzen gara, eta esaten digute, bueno, hirigintzako eskaera jasotzen dituztela, eta beraz, bertan galdetzeko. Hirigintzan behar dena da antolakuntza. Arkitekto teknikoak eta administratibo gehiago, pertsonal gehiago. Eta adimen artifiziala eta argitasuna. Adimen artifiziala oso ondo dago, baina ez aholkulari forman. Hori entxufismo artifiziala da eta. Beste norbaitek, Andrea jauna. Bueno, nik uste dut getxostar guztiak aspertuta daudela hainbeste demagogiarekin. Aholkulariak, liberatua, gora eta bera, nik uste dut jada nekatuta daudela. Oinarrizko lege bat daukagu eta bertan aholkulari kopuru jakin bat albidetzen da. Akordio plenario bat ere badago. Botu kopuruaren araberako korrespondentziare bertan agertzen da eta bar luze bat. Esan bezala gero liberatuak hartu, ez dakiz hartu, hemen gero jentak ez du esertarako kasurik egiten. Hainbeste esatuz gero, bueno, ez hartu dirurik, ez da? Eta prentsara gero esatera beste gauza batzuk esan ez. Beraz, apoaren bulegoari badagokio, hau izapidetzea, apo berriarekin aurrera ginal izateko, espero dugu, asesore horrek kolaboratuko badu, modurik eta handien azkarrenan egitea eta guztiontzat lagungarria izatea, besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek, jauna. Egunon. Egunon. Apoari behin betiko onarpena emango diogula espero dugu, eta horrek albidetuko digu zenbait lan egitea, eta alik eta azkarren, lurzor urbanizagarria desaktibatzea, eta horrela etxe bizitza behar izanari aurre egin halko diogu, eta alokairuan jarri. Uste dugu, guztio dakigu gainera, ezinbestekoa dela. Gainera, plana garatzeko, bulego bat sortu dugu,
etxe bizitza plan zuzendari bat ere badaukagu, eta guk oroar uste dugu pertsona bat behar dugula hirigintzarloa ondo ezagutzen duena. Hirigintzarloa zehazki, ezin delako edonolako aholkulari bat izan, tekniko eta juridikoki azken finean guztion interesak babesteko gai izan behar da, eta jarduketa batzuk aratu beharko ditu etxe bizitza publikoa bermatze aldera, eta jabeen eskubideak ere bermatze aldera. Horregatik diogu planifikazio eta ejekuzioa ere ezinbestekoak izango direla, eta 2025erako aurrekontuan ere hauze guztiak kontutan hartu behar dela. Hemen ez da oskurantismorik egon, ez ezer. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak. Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea kontrakoak. Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Eta honez beste 6. puntura pasatuko ginateke. Administrazio emakidako kontratuaren aldaketa onartzeko proposamena. Getxoko azokaren obra eta zerbitzu publikoak bateratzekoa eta bertako 18. lokala udal helburuetarako erabiltzea erabakitzeko. Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa Getxoko udalaren 1999ko aprilaren 30ko osoko bilkuran 122. zenbakiko erabakiaren bidez emandako Getxoko merkatuko obra eta zerbitzu publikoen administrazio emakidako kontratuaren aldaketa onartzea eta ondorioz 18. lokalaren gazteleku zerbitzua udal helburuetarako erabiltzea erabakitzea. Gizarte kohesiorako arloak egiaztatutako interes publikoa ikusita. Onartuako aldaketak dakar Getxoko azoka Merkado de Getxo SL-ren emakida berregokitzea 2025ko otsailaren 1 aurrerako ondorioekin. Erabaki honetan fikatutako termino eta baldintzetan eta indarrean egongo da administrazio dokumento gisa formalizatzen denetik aurrera. Indarraldia mantenduko du kontratuak indarrean jarraitzen duen bitartean. Bigarrena, emakidaren ustiapena eta espazioaren erabilera direla eta ordaindu beharreko kanonari dagokionez, proposatutako aukeren arabera eta bat etorriz 2017ko otsailaren 7an aho batez onetsi ziren gastu guztien bazkideen parte hartzearen indize berriekin, ezarri da urteko kanonaren beherapena berreskuratu beharreko 3 espazioen guztirako parte hartzearen portzentajearen arabera kalkulatuko dela. Hau da, 13,02. Ondasun igizinen gaineko zergari eta ibitasari dagokionez, ala badagokio ezarri da emakidunari igorriko zaiola zerga kuota osoa. Horren subjektu pasiboa baita. Urteko zerga kuota ordaindu ondoren, Getxoko azokak Getxoko udalari jasanarazi ahalko dio jasandako zerga kuota berreskuratutako 3 espazioen guztirako parte hartzearen portzentajearen arabera. Bat etorriz, 37ko otsailaren 7an, hau batez onetsi ziren gastu guztietan bazkidek duten parte hartzearen indize berriekin. Hirugarrena, gastuen banaketari dagokionez Getxoko udala bere gain hartuko ditu jarraian adierazitakoak berreskuratutako espazioaren hauen truke dagokion kuotan, hau da gastu guztien 13,02. Ordaindu beharreko gastuak honako dagozkionak izango dira. Eraikinaren garbiketa, orokorrak, eraikinaren elektrizitate eta horniduraren gastu dagozkienak, eraikinaren asegurua, bestalde Getxoko udala ez da izango emakidadunaren berezkotzat aurreikusitako gastu eta bete beharren erantzunkidea. Espedienteko txosten juridikoan adierazitakoaren arabera, besteak beste, irisgarritasun elementuei, igogailuak eta horien mantentzen lani dagozkionak eta azokako segurtasun gastua. Laugarrena, ebazpen hau, naiz aurrekaritan aipatutako txostenak eta agiri honetatik eratorritakoak interes dionei naiz udal kontu hartzailetzako eta aholkularitza juridiko zailei adieraziko zaizkie. Bosgarrena, erabaki hau, ondasun eta eskubideen udal inventorean islatzea. 6. aldaketa administrazio dokumentu batean formalizatuko da. Gonzalo jauna. Buenas berriro. Bueno, tenemos esta propuesta, voy a ser, no voy a ser tan extenso jurídicamente. Juridikoki ez naiz gehiegi luzatuko. Lokal hau berreskuratu nahi dugu. Negozioa bertan bera utzi da, ustiatzeari utzi zaio, erretiroagatik. Hain zuzen ere kasu honetan, eta ezagutu genuenean egoera hau, udal arlo batek eskatu zuen lokala.
erabilera zehatza emateko gazteleku gisa. Txostenean agertzen da. Hala, hori eskatu zen uztailaren 24an, joan den uztailaren 24an. Hala, izapidetzea aurrekoan baino errazagoa izan zen, izan ere aurrekoan ez genekien hori nola egin, orain bai, baina horrez gain egia da, lau txosten egin behar direla gutxienez, nahitaezko fiskalizazio txostenaz gain. Beraz, abendurako dokumentu guztiak idatzita zeuden, dokumentua prest zegoen osoko bilkurara ekartzeko eskaera bat egin zuen indarreko jabeak, orain onartuko den akordion arte jabea zenak proposamen bat egin zuen edo eskaera bat egin zuen, ekimen pribatuak okupatzeko lokal hori. Hori zen eskaera eta eskaera hori errespetatu hilabete beranduago aurkeztu dugu. Horregatik ez da ekarri abenduan eta ekartzen da orain, urtarrilean. Azkenik, ez da ekimen pribaturik egon lokala okupatzeko. Eta udal eskaera dagoenez eta interesgarria denez, uste dugu egokia dela osoko bilkura honetan aurkeztea berreskuratzeko lokala eta erabilera hori emateko. Datu zehatz gehiago nahi badituzue, jakiteko zein izan den espedientearen prozedura, hor dago, zuen esku, nahi duzuenerako. Mila esker. Beste norbaitek, Benito jauna. Sí, gracias, señora. Eskerrik asko alkate anderea. Esan beharra daukat, nik ere proposamen hau ikusi dudala eta harrituta geratu naizela. Hala, kantxakiran moda erabiliko da udal zerbitzuetarako eta orain arte, ez zen inoiz komentatu batzordeetan, horregatik harrituta nago. Ez zen komentatu aukera zegoela udal lokalak handitzeko. Hala eta guztiz ere, onartu nahi dugu beharrezkoa izan daitekela eta positiboa ere bai. Eta hori da kontua. Hala, udal zerbitzuen ikuspegitik, Esta modificación del contrato de concesión kontratua aldatuko da administrazioaren makida egiteko eta hori ikuspegi horretatik positiboa da. Hala, gaztelekuak espazio gehiago izango du, ikusgarritasuna areagotuko zaio horri eta irisgarritasuna ere bai. Horrez gain, 3. solairua libre geratuko denez Urgul zentroan, adinekoentzako zerbitzuek ere espazio gehiago izango dituzte. Beraz, udal zerbitzuei begira, positiboa da. Hala eta guztiz ere, eta kontuan hartu behar da, zein den sustapen ekonomikoko ikuspegia edo tokiko merkataritzaren ikuspegia. Lokal hori oso ondo dago kokatuta, Algortako merkatuan dago kokatuta, eta hori erabiltzea udal zerbitzuetarako bitzia da. Ez da albiste ona tokiko merkataritzarentzat ikustea horrelako lokal bat erabiliko dela horretarako, eta ez dela okupatuko merkataritzarako. Horrez gain, uste dugu ez dela lagungarria dinamizatzeko bertako Algortako merkatua. Hori izanik beti defendatzen dugun helburuetako bat. Egia da, iragarri den bezala, igiezinen orrialde batean iragarri den bezala, alokairurako zegoelako prest ematen du ez dela lortu errentaririk. Batzordean, gainetik esan zen, antolakuntzan oso gainetik esan zen, baina zalantza daukagu. Zenbat esfortzu eta zein esfortzu egin ditu udalak edo sustapen ekonomikoko arloak hori lortzeko eta ez galtzeko izaera komertziala lokal horretan. Hori gustatuko litzeguke jakitea eta ez da orain arte argitu. Horreko gaiarekin gertatzen den bezala, informazioa eman izan da batzordeetan honi buruz, baina oso eskasa izan da, iaia ez da ezer esan. Galdetu genuen gizarte kohesioko batzordean eta esan ziguten ez. Hori aipatuko da antolakuntzan galdetu genuen zehetasunak emateko eta esan ziguten ez, hori dagokio ondareari. Bale, ondarea irigitza da eta eginda zegoen jada berriro ere urrengo hilabeterako. Ez dakit hori izango den hemendik aurrera ohiko praktika edo estrategia bat zorabiatzeko eskumenekin eta informaziorik ez emateko. Aurreko kasuan ulertzen dut interesa zenutela informazio askorik ez emateko, baina kasu honetan ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen zergatik ez duzuen informazio gehiago ematen edo zergatik ez duzuen zetasun gehiagorik eman. Hala, sustapen ekonomikoko saietik ez dakit zein esfortzu egin diren, zein ez dakit. Besterik gabe gustatuko litzaiguke informazio gehiago edukitzea, testu ingurua ezagutzeko besterik gabe. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Jurago Andrea.
Eskerrik asko, alkate Andrea, egun on guztioi. Como bien ha explicado el Consejo responsable de Patrimonio, Ondare arduradunak azaldu duen bezala, osoko bilkura honetara ekartzen da proposamena udalak berreskuratzeko lokala. Orain arte, en el mercado de Algorta. Algortako merkatuan kirol arropa denda bezala erabilitako lokala berreskuratuko da. Horrela, ondarea gaituko da, gazteria zerbitzuak eskatuta. Hala, gizarte kohesio sailak ikusi du erretiroagatik jarduera etengo zela eta horregatik interesa erakutsi zuen uztailaren amaieran eskaera bidali genuen ondarera eta sailetik funtsean esan genuen kantxa kirol moda espazioa libre bazegoen eta beste zerbitzurik emango ez bazen, merkataritzarekin lotuta noski, guk interesa genuela lokala erabiltzeko. Gaztelekuren zerbitzua emateko eta guk hori aspaldi nahi genuen lortu. Eta gure legegintzaldi planean jasota dago ere bai. Hori onuragarria da alde guztientzat izan ere. Gazteleku izan behar da, irisgarria, modernoa, kalean bertan egon behar da, ikusgarria izan behar da, zabala izan behar da, orain daukaguna baino zabalagoa. Helburua izanik, jarduera interesgarri desberdinak egitea gazteentzat. Eta helburua da topagunea ere izatea. Espazio horrek, betekizun hori guztiak betetzen ditu eta gainera, oinezkoentzako gune batean dago eta jendetsua izaten den gune batean dago, gazteria zerbitzutik gertu dago eta are gertuago gaztebulegotik. Gainera, ez badago beste enpresarik interesatuta zerbitzuak emateko merkatuan, gainerako enpresa buruek ordaindu beharko lukete kanonaren 110%, enpresak ordaintzen zuena, orain arte aurreko enpresak ordaintzen zuena, oraindik ere okupatzen du. Beraz, 110%ko kanon gehigarria ordaindu beharko lukete modu solidarioan ordaintzen dutelako kanona dakizuen bezala, espazioa udal ondarekoa da, eta enpresei lagatzen zaie merkataritza zerbitzuak emateko merkatuan, eta beraz hitzarmen bat dago, eta enpresek kanon bat ordaintzen dute noski. Horregatik, guretzat hauze aukera bat da, nabarmen hobetuko da zerbitzua, gaztelekuaren zerbitzua, eta ez genituzke ulertuko taldeen desabantailak espediente honen inguruan. Ez genuke ulertuko aurka egotea, ez da aurretik informatu faseka goazelako. Ez da aurretik informazioa eman eskaera bat zelako, ez genekien lortuko genuen edo ez. Behin, sustapen ekonomikoko arloak elkarrizketak izan dituenean enpresekin eta behin ondaretik izapide guztiak eginda eta denbora nahikoa igaro denez, eta jakin badakigunez enpresek ez dutela lokala erabiliko, orduan egiten dugu proposamena, edo orduan gehitzen dugu espazioa udal ondarera eta jakinarazten dugu. Hala, ona den zeo zer ezin dugu txar bihurtu. Nabarmen hobetuko da horrela gazteleku zerbitzua, eta irisgarritasun handiagoa eskainiko du, espazio asko zabalagoa izango da, modernoagoa ere bai, eta hortaz oso gauza positiboa eta baikorra da bai gazteentzat, bai erabiltzaile izango diren gazteentzat, bai zerbitzuarentzat ere bai. Horrez gain, onuragarria da merkatuko enpresentzat. Ez dutelako ordaindu beharko gastu gehigarri hori. Mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Bidasola jauna. Bai, gu ez gara sartuko ondo ala gaizki dagoen mugimendu hau. Oraindik gaur jaso dugu informazio gehiena honen inguruan. Bai, gu sartuko gara gehiago informazioa nola kudeatu den informazioan. Uste dugu gardentasuna kudeaketa publikoaren funtsezko printzipioa dela. Eta gaztelekoa lekuz aldatzea bezalako erabaki garrantzitsu bat ustailaz geroztik kontuan hartu bada, ikusten dugu onartezina dela oposizioari denbora horretan guztian inolako informaziorik eman ez izana. Egoera honetan informazioaren eskutatzeak egia esan mesfidantza sortzen dugu. Eta gainera herritarrei eragiten dieten erabakiak eskutatzen ari bazarete, are gehiago. Gainera, justo batzordean, askotan izan dizuegu, justo batzorde informatiboak talde politiko guztiek udal kudeaketari buruzko informazioa eskuratzeko daudela, oda erraminta bat dela. Eta informazioa bakarrik ematen bada erabaki bat guzti itxita dagoenean edo erdi itxita dagoenean, oposizioaren kontrol eta fiskalizazio funtzioa eragozten da, eta hori argi dago. Oposizioari ematen zen informazioa ezin da mugatu bakarrik prentsa horretara edo nolabaiteko informazio partzial bat ematera.
Eta esan behar dugu, onartzen bada horrelako erabaki bat hilabeteetan eskutatuta edo egon izana, ez dakigu arriskua gertatu daiteken, hori sailan normaltasunean bihurtzea. Eta orduan ez dugu ondo ikusten nola kudeatu duen informazioa. Eta batzordean bertan esan ziniguten, gaur ere errepikatu duzue, oraindik ere onespen falta bat zegoela, beste arlo baten onespen falta bat zegoela, guk ustegu onespen falta zela argudiatzeak ez du arrazoi nahiko handia ematen, inolako informaziorik ez ematea uztailean eskatutako eskari honegatik. Beraz, beste arlo baten onarpena falta bat zen ere, uztailetik zegoen eskarea esan bezala, eta uste dut nolabaiteko informazioa bazen eukatela, edo edia batzuk bazen dituztela. Eskaria aztertzen ari zen bitartean zaila, ez dakit batzordea pasatu dira, eta ez dugu inolako informaziorik jaso. Egia esan, informazioa ez du zertan behin betiko erabakitara mugatu behar. Uste dut, oposizioak uneko prozesuak ezagutzeko eskidua duela, eta ez bakarrik azkenengo momentutan ematen diren emaitzen inguruko informazioa jasotzea. Eta esan beharra dago, eta errepikatu behar dugu, jarrera horrek eragozten duela, edo eragotze egiten du oposizioak inolako edo nolabaiteko ekarpenak egitea, edo horrelako kasuetan bere iritzia ematea, erabakia itxita egon baino lehen. Beraz, uste dugu gardentasunaren aurka egiteaz gain, honek nolabaiteko eztabaida demokratikoa ere mugatzen duela. Hala ere, naiz eta informazio guztia ez izan, puntu honetan abstenituko gara, eta espero dugu ea hurrengo batean nolabait eskari bat hilabeteak baldin badrama hor egan egiten sail batetik bestera, informazio txikitxo bat jasotzea guk batzordean. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Andrade jauna. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko alkate andarea. Denok dakizuen bezala eta bestela kontatuko dizuet. 89an zinegotzi hau inplikatuta egon zen merkatuaren berreskurapenean. Merkatari batzuk elkartu ziren, bertan zeudenak, eta bere helburua zen bere dirua jartzea eta berreskuratzea merkatu hori. Oso egoera txarrean zegoena, eta udalak erabaki zuen lagatzea baldintza batzuen pean. Eta merkatari batzuk elkartu ziren eta erabaki zuten inbertitzea eta bere dirua eta denbora gastatzea, etorkizun hori eraikitzeko eta Algortako merkatua eraikitzeko. Eta nik uste dut gogo handiekin egin zutela. Eta nik parte hartu nuen talde horretan, lantalde horretan, eta merkatariekin egon nintzen. Posible egin zutenak horiek dira. Horregatik, penagarria da ikustea zer gertatzen ari den merkatu horrekin, Algortako merkatuarekin, alegia apurka-apurka narriatu da bere egoera, apurka-apurka eta zoritxarrez, erretiratu dira pertsona asko eta merkatuko erdigunean erretiro asko egon dira, eta udalak erosi zuen erdigune hori, eta orain erdiko gondola egoera penagarrian dago. Momentu zehatz batzuetan izan ezik, oso abandonatuta dagoela esan dezakegu. Hala, orain kantzak kirol moda iziko da. Noski zilegi da bere erretiratzeko eskubidea, eta horregatik amorotxo zoriontzen dut. Eta udal espazio batek okupatuko du orain espazio hori. Niretzat Algortako merkatua da gunerik egokiena eta politena Algortan dimentsio horiekin uste dut oso leku aproposa dela. Bertako kogoioa da eta bizitza handia eman dio Algortari, eta horregatik beti defendatu izan dut hori merkatua izan behar zela. Horrez gain, egia da merkatu guztiak aldatu direla eta eredu desberdin batera pasatu dira. Merkatu gourmet sortu dira eta horietan ostalaritza eta merkatuak uztartzen dira. Hori gertatzen da Donostin, Gasteizen eta hobetu izan dira. Baina Algortako merkatariek oraindik ere obrak ordaintzen dituzte hori berreskuratzeko egin behar zirenak, eta guk oztopoa jartzen dizkiegu etengabe. Solairu batean, hau da, teilatuan zehazki, eguzki plaka jarri nahi izan zituzten, eta oraindik ere horren prezioa ordaintzen ari dira, eta aitzaki asko jarri diezue aurrezki elektrikoa lortzeko. Hori esan da, ez nago ados, konponbide ona dela esatearekin, ez nago ados udalak okupatzearekin. Nik uste dut gehiago egin behar zela, enpresa transmisioa lortze aldera, eta berriro itzuliko gara betiko kontura. Aldundiaren sistemak enpresa transmisioari buruz ez dira funtzionatzen, ari denda hori erreferentzia bat izan da, kirol taldeentzat,
kirol talde guztioi eta kirolari guztioi lagundu digute, denda horretatik eta jaietan parte hartu dute, eta saltoki hau asko inplikatu da gure herrian, eta harrigarria da inork ez duela hartu erreleboa eta inork ez duela hartu bere lana bere gain, eta gezurra dirudi udala ez dela gai izan laguntzeko eta aukera emateko enpresa traspasoa gertatzeko, hori delako onuragarriena. Enpresa horrek asko egin du herriaren alde, baina eskubidea du erretiratzeko, eta komentatu den bezala, transmititzen ez bada, jarraitu beharko lukete kanona ordaintzen eta alokairua ordaintzen. Beraz, konponbidea zaigu gustatzen, baina hala ere abstenituko gara. Izan ere, ez diogu kaltetu nahi jabeari. Gure ustez hori izan beharko litzateke saltoki bat, eta ez udal leku bat, udal lokal bat, eta ez litzaiguke gustatuko udal bulego guztiak egotea Algortako merkatuan. Apur bat gehiago kontzintzatu nahiko genuke, baina esan bezala ez da aintzarra konponbide hau merkatuan entzat, eta horregatik hain zuzen ere abstenituko gara, ez delako aintzarra, esan bezala. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Azalpen batzuk eman dira ja, eta nik, labur bilduko dut batzuk, ez da. Asuntoa da, ya has explicado que... Azaldu da, emakida bat da merkatua, udal eraikin bat da, udal jabetzakoa, baina 89an, esan bezala, merkatari batzuk elkartu ziren, elkarte batean elkartu ziren, eta emakida bat egin zitzaien, eta 89tik 99 arte emakida hori daukat, eta emakida hori ematen zaio sozietate bakar bati, baina 18 postu daude, eta bakoitzak dauka bere IFS eta bere ustiak eta bere emaitza kontua, eta bakoitzak dauka bere negozioa. Beraz, administratiboki, bere akordioan gainera, zatikatuta dago, eta horietako bakoitzak, postu bakoitzak, noski parte hartze bat dauka kanonean, gastuetan, eta lokalik aniena da BMB, 52 dauka, eta urrengoa kantxa kirol modarena zen. Erretiroa arte lan handia egin du, denda honek, herriaren alde, baina noski heldu zaio ordua erretiratzeko eta itziko dute erretiroagatik. Hala eta guztiz ere, sozietatearen parte denez, eta sozietatean daudenez, jarduera itzi arren jarraitu behar dute kanona ordaintzen eta kostuak ordaintzen, eta horregatik denboraz, ez du gabiltza akordio bat lortzeko eta norbaiti transmititzeko eta erretiratu alizateko. Transmisioak egin izan dira merkatuaren baitan eta parte hartze aldaketak egon dira, baina kasu honetan ez da posible izan. Erdiguneko gondolako postuekin egin zen, eta ona etorri zen akordio hori, eta horrela zedatu zen, etorkizunerako hori esarri zen. Beste posturen batekin gertatuko bazen, esarri zen, postuetakoren batean parte hartzea egotea. Eta udal sailen batek interesa bat zuen emakidatik kentzeko eta berreskuratzeko lokala, ez da eskuratze bat, gurea delako, udalarekin delako, baina emakidatik ateratzen da, eta orain udalarena da lokal hori zuzenean, eta hori kentzen da kanonetik eta gastu orokorretatik. Eta horrela, hemendik aurrera, udalak ordainduko du prezio hori. Beraz, labur bilduz, osoko bilkuraren erabakia beti izan da, eta gobernuak hori sustatzen du, defendatzea merkatuak jarraitzea. Etorkizunera begira horregatik da, merkatarien elkartea eta ostalarien elkartea. Horrela, bere negozioa garatzen dute, inguruabar ekonomikoak direnak direla, eta udalak hori defendatzen du. Eta defendatzeko modua zein da? Lokalen bat utzik geratzen bada, ez badu lortzen sektore pribatuari lagatzea, guk berreskuratzen dugu kasu honetan gaztelekurako erabiliko da. Esan bezala, oso helburu ona da, albiste ona da, eta oso albiste ona izango litzateke sektore pribatuak berak hori okupatzea eta jarraitzea saltokiarekin, baina ez da posible izan. Denboraz ez du gabiltza, sozietateak jarraitu behar duelako gastuak ordaintzen, eta ez denez agertu, baina agertu denez azkenean ez denez lortu, guk berreskuratzen dugu eta gaztelekurako erabiliko dugu, gazteria zinegotziak azaldu duen bezala. Alderdi sozialistaren bozeramaile bezala berak azaldu duia da, eta erabiliko da gazteleku bezala, esan bezala, eta oso lokalona izango da gure gazteentzat. Eta hori beharrezkoa da handitzea. Algortan dugun lokala txiki geratu delako, eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko ginateke, bai?
Proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak ez daude. Abstentzioak Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra. Eta honez beste, 7. puntura pasatuko ginateke, hainbat ebazpen berriren ematea. Aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldarazi. Batzordearen proposamen hau da. Kreditu gehigarrien bidez aurrekontu aldaketaren ebazpenekaz jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire zeintzu dire ebazpen horiek. Norbait egitza? Ez? Beraz, 8. Bildorsola jauna. Bueno, gastu hauek guztiak hiri antolamenduko plan orokorra, hobekuntza bide publikoetan eta saneamendua, hierriko pabiloa konpontzea, kalea berrurbanitzatzea, uste dugu aurreikus zitezkeen jarduketak direla. Uste dugu ez direla ustekabekoak edo larrialdikoak eta ohiko harrikotuetan sartu behar ziren inbertsioak direla. Udala hiri antolamenduko plan orokorra onartuko zuela bazekien. Eta zergatik ez du hasieratik abenduan onartu genuen aurrekontuean barneratu gastu hori. Ez que encima, ya se sabía que pasaba... Jakin bagenekien, koputik pasako zela, 2024ko azaroan. 2 urte egon gara gastuak egosten aurrekontuari, 70.000 euro apoaren gastu desberdinak ordaintzeko 2 urtez esan bezala, eta aurten jakinda apoa etorriko dela eta gauza asko egin beharko direla eta gastu asko egin beharko direla, aurrekoetan bezala, ez dakit zergatik ez den egotzi gasturik aurrekontura. Espaloia mantentzarekin, saneamenduarekin eta kaleak berrurbanizatzarekin. Guk ikusten dugu behar errepikatua direla eta ez direla ustezko gastuak. Diru zaintzeko gerakina ez ditzateke erabili behar, normalean aurrikus daitezkeen gastuak estaltzeko. Bestela, ez dakit, nolabaiteko aurrekontu paralelo moduko bat bihurtuko litzateke diru zaintzako gerakina. Eta gainera, horrelako mekanismoak erabilita, eragotze egiten du lehentasuna, behar den lehentasunak, edo gobernuak aurkezten dituen lehentasuna, behar bezala eztabaidatzea urteko aurrekontuan hartzen den egun horretan. Izan ere, badirudi, edo ematen du irudi hori, udalak eztabaida gardenik gabe aldaketak egin nahi dituela. Ez alda logikoagoa, adibidez, hasieratik aurrekontu errealista eta ongi doitu batek hartzea. Ez dakit, ikusten dugu hori logikoagoa dela, eta udaleko soberakinetetatik dirua ateratzen jarritzeko ohitura badu, ez dakit, esan nahiko du, hasierako aurrekontua, agian ez dagoela guztiz ondo diseinatua, edo ez dagoela guztiz ondo doitua. Edo izan daiteke ere bai, partida batzuk gaidimentsuetatu direla, eta gero beste batzuk dirurik gabe geratu direla, eta hor dirua sartu behar dela. Kanpotik ikusita jarduteko modu horrek nolabaiteko ziurgabetasuna sortzen du eta arraroa geratzen da. Hasieratik onartuko balitz, elkarriko balitz aurrekontu errealista bat eta ondo egituratua, zinetak gaur gertatzen den bezala eta horrengo hilabete batzutan gertatzen bezala horrelako nolabaiteko mugimenduak egiten. Eta uste dugu horrek erakusten duela agian kudeaketa edo aurrekontuaren kudeaketa edo gobernuan planen kudeaketa ez dela guzti zorrotza eta agian sinesgarritasun falta txiki bat duela. Uste dugu ere bai, herritarrek hasieratik ondo egindako aurrekontu bat jaso behar dutela eta merezi dutela eta eta informazio guztia eskura izan behar dutela. Beraz, badakit esango diguzuela, jarduera horri teknika presupuestara baten barnean dagoela, bai, normatiba foralak ahalbidetzen du, baina guk ikusten dugu nolabaiteko errealitatea eskutatzea dela. Aurrekontuak urtean egingo den plangintza islatu beharko luke eta bere osotasunan aztertu, baloratu eta bozkatu beharko litzateke horre abenduan gertatu zen bezala. Oraingo momentuan ez da aukera hori desagertu egiten da.
eta beti ez da aurten, uste dut normalean hitz egiten dugula puntu honetan, ez delako bakarrik aurten egiten. Urte guztietan, nola esaten duzue, teknika presupuestari berdina egiten duzue, eta horrek eztabaidak egiten du eta aldaketak ekartzen dizkiguzue inolako ahalmenik izateko horren inguruan gure iritziak emateko. Eskerrik asko, beste norbaitek, Uriarte jauna. Bai, eskerrik asko, bueno, gozera meiei erantzuteko bakarrik. En este punto lo que se da... Puntu honetan, kontu emate bat dago. Eta aurrekontu aldaketak jakinarazten dira, eta horiek egin izan dira udal gobernutik. Hauek esaizkio proposatzen udal osoko bilkurari berez. Hauek kritikatzen ari dira, eta hauek dagozkio ekitaldiari. Eta izaten dira aurrekontu osoaren 3-4 ingurukoak. Eta horrek esan nahi du, desbideratzea 3-4 ingurukoa dela. Eta aurre ikusitakoa handitzen dela islatzen du honek, bestela esan da. Aurrekontu osoaren aldaketa 3-4 bada, eta EH Bilduk uste badu hori dela asko aldatzea, gure iritzia desberdina da. Aurrekontu teknika hau ohikoa da, existitzen da, noski, eta horretarako zehaztuta dago, horretarako diseinatuta dago foru arauan. Eta besterik gabe guk hori erabiltzen dugu. Aukera hori eta almen hori gauzatzen dugu. Aurrekontuak gehitzeko, aurre ikusitakoari gehitzen diogu aurrekontua. Aurre ikusita zeuden gauzak aldatzeko eta beste aurrekontu batzuetan zegoena egiteko. Kasu honetan, 24an egindako aurrekontu aldaketak dira. Batez ere, azkenengo 3 hilekoan egin dira eta guztira, ekitaldi osoan, horrelako aldaketen kopurua izan da 3-4 ingurukoa, gehienez ere. Hori da foru arauak esartzen duen 5% muga, eta ez da heltzen 5%, ez da erabiltzen 5% horrela. Normalean ez da horrela egiten, gehikuntza horiekin eta 3-4 gehikuntzekin nahikoa delako hain zuzen ere, aurrekontu egikaritzapena bat etortzeko beharrekin, premiekin. Eta egon gaitezke A2 edo ez 3-4 asko den edo ez. Zuek uste duzue, baiet. Normalean EH Bilduk gobernatutako udaletan hori ere egiten da, eta besterik gabe horretarako dago. Erabiltzeko besterik gabe eta herritarren onurarako egiten da besterik gabe. Eskerrik asko. Beraz, 8. puntura pasatuko ginateke, kreditu transferentzien... Bai, barkatu. Berriro aurrera, ez da? Bai. Kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontu aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordaren proposamen hau da, kreditu transferentzien erabilaren bidez aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan, zerrendatzen dire zintzu diren ebazpen horiek. Norbaitek hitza? Bildosola jauna? Bai, gutxi gora bera azken 3 puntu hauek lotuta daude. Hemen esan behar genuen urtero esaten duguna. Urtez urte udalak kreditu gehigarria transferitzen badizkio getxo kirolakeri, horrek erakusten du hasierako aurrekontuak ez duela bere beharrean nolabiteko errealitatea islatzen. Aurrekontuaren funtzioa, gastua gutxi gora bera zorroz planifikatzea da. Ekitaldi bakoitzan aldaketa egin behar badira horre ikus daitezken inbertsioak estaltzeko, horrek esan nahi du getxo kirolaken aurrekontua ez dagoela guztiz doitua edo agian nahita gutxiegi finantzatuta dagoela. Getxo kirolaken hori da denok ezagutzen ditugun horre ikusetako inbertsioak aurrekontutik at geratzea eta ondoren transferentziekin estaltzea eta horrek gure iritziz aurrekontua desitxuratzen du. Horrek ere eragotzi egiten du erakundearen finantzia realitatea ekitaldia hasieratik ezagutzea. Orduan, galdera egiten dugu zein da zehazki getxo kirolaken aurrekontua. Esan dezakegu benetan osoko bilkuran onartu zena ez, porque aldaketak etortzen dira. Eta dagoeneko aldatzen ari da, eta dagoeneko aldatuko zela bazenekiten eta esan duten ekarri aurretik. Aurrekontak egiteko teknika, EAJ-ko bozeramak azaldu bezala, teknika hori erabiltzen duzue, eta guk uste dugu beste era batera egin daitekela. Gainera, teknika horrek gure lana zailtzen du gastu publikoaren fiskalizazioan, eta onartutako aurrekontuak azken finean ez du benetako egoera islatzen. Ez dakit, igual agian logikoena izango litzateke, hasieratik aurrekontuan sartzea, eta urtean zehar aldaketen zain egon behar ez izatea.
Eskerrik asko, beste norbaitek? Bai. Uriarte jauna? Bai, Alkate, eskerrik asko. Estamos en algo parecido a la situación anterior. Aurreko puntuan bezalase, Transferencias de una partida a otra. partida batetik besterako transferentziak egiten dira oso uneko txikian. Alderatuta aurrekontu osoarekin eta gainera, egoten dira lotuta honekin. Batzuetan, partida batzuetan, ez da egin esleipen bat, batzuetan, kontratua esleitzen da kopuru txikiago baten truke, ezin da inoiz esleitu kopuru handiago batean. Aukera bakarra da, kopuru txikiagoan esleitzea araudiak hori esartzen duelako. Eta horrela esartzen du araudiak esan bezala. Soberakin bat badago partida batean eta erabili behar bada bigarren kapitulutik inbertsiotara pasatzeko, hori egiten da, egokitzapenak dira. Zeak dira eta egiten dira ekitaldian kudeatu ahala. Eta udal arauak horiek babesten ditu, haren neurri handiagoan eta transferentzietan ez dugu agortzen foru arauak ematen duen almen osoa. Oso kopuru txikietan egiten dira alderatuta ekitaldiaren zenbaki osoekin. Eta ekitaldian zehar besterik gabe egin behar dira egokitzapenak, eta egokitzapenak egin behar dira partida batzuetan premietara egokitzeko. Eta soberakina baduzu partida batean besterik gabe erabiltzen da beste partida baterako. Eta urte oso batean ekitaldian gertatu izaten da. Eta batzuetan kontu juridikoak dira. Hasieran askotan ez dakigu nola egingo den inbertsio bat bezala, edo kontratazio bat izango den, zerbitzuen kontratazio bat, eta kontabilitatean kontu desberdinak dira, eta batzuetan transferentzia bat egin behar da, besterik gabe, babesa emateko administrazio kontabilitate kontu horri, besterik gabe hori da. Azalpena, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, honekin 9. puntura pasatuko ginateke, finantza iraunkortasunaren 1/25 zenbakidun txostenaren berri ematea. Aurrekontuaren aldaketa finantziatzeko asmoz, 2023ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzaintzako gerakina 2024ko denboraldian. Gastu orokorretarako erabiltzea dela eta. Batzordearen proposamen hau da, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako urtarrilaren 14 bat 2025 txostenaren edukiaren jakitun geratzea diruzaintzako geldikinak erabiltzeari dagokionez 2024an urte osoan aurrekontuko aldaketa finantzatzeko. Bat 2025 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea, osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 10. puntura pasatuko ginateke, 6.414 alkatetzaren dekretuaren berri ematea. Dekretu horren bidez, diru laguntzak emateko proposamena egiteko, kide anitzeko organoaren osaera aldatzen da. Dekretu Nikola Dinero, bat, elgetxeko udalen diru laguntza prozedura arruntez emateko proposamenek egin ditzan kide anitzeko organoaren osaera aldatzea 2023ko uztailaren 12ko alkatetzaren 3.686/2023 dekretuaren bidez edatutakoa. Honako zehaztapen hauen ondorioz. Titular, bertan agertzen diren hortzik izendatzen diren alkatetzatik titular eta ordezkoa. Bigarrena, esapendapen berrien arabera, getxoko udalak diru laguntza prozeduraren arruntaren bidez emateko proposamenak egiteko kide anitzeko organoa honela osatuko da. Agertzen da, osatzen da, lehendakari alkatea, kide toki ekonomiko sustapeneko arloko eta informazio eta sustapen turistikoko arduraduna, hirigintza disiplina eta ingurumen zerbitzutako arduraduna, idazkari nagusiak, kontu hartzaile nagusiak, diru laguntzaren xerrean teknikaria ditua eta idazkari moduan idazkaritza orokorreko teknikaria. Jarrepen agertzen diren nortzun diren hoien ordezkoak. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, mozioen atalera pasatuko ginateke, 11. puntua, seinaletika eta bidegorriak erabiltzeko prestaguntzari buruzko mozioa, popularra taldearen mozioa. Uste dut hemen zeharkako bat dugula, zeharkako bat dago. Irakurriko duzute, lehendabizi mozioa, Elorza jauna, zeurea hitza. Gracias, buenos días.
Eskerrik asko eta egun on guztioi. Señalética y formación en el uso de bidegorriak. Seinaletika eta bidegorriak erabiltzeko informazioa. Gure udalerriak mugikortasun mota ugari eskaintzen ditu, beraz, gero eta nabarmenagoa da bizikletaren erabilera eta ondorioz bidegorrien eta bizikletentako erreien erabilera handitu da. Ildo horretatik, udaleragile garen aldetik, dagokiguna da bideak koordinatzea eta hobetzea, horien guztien artean ahalik eta bizikidetzarik onena bermatzeko. Esan dugun moduan, argi dago bizikletak gero eta gehiago erabiltzen direla eta erabilera horretan gure udalerrian Aldundiaren Bizkai bizi zerbitzua esartzeak ere lagundu du. Errealitate horren aurrean, ikus dezakegu bidegorrien erabiltzaileek eta azken batean bizikleten erabiltzaile askok, oroar, existitzen ez den seinaletikaren edo kasurik onenean gutxi ikusten diren edo baita ondatuta dauden seinaleen arazoari egin behar diotela aurre. Bestalde, argi dago ingurune arriskutsuak daudela, batez ere oinezkoentzat. Hala, beharrezkoa da horietan seinaleak hobetzea. Hori gertatzen da besteak beste Faduran edo Sugasarte etorbidetik Aretako Kaiko bidegorrirako sarbidean. Horrez gain, gehitu behar dugu, txirrindulari askok ez dituztela zirkulazio eta bide arauak ezagutzen, batez ere kontuan hartuta bizikleta erabiltzaile asko adingabeak direla eta txirrindulari guztiak ez direla autoeskoletatik igaro. Askotan oinezkoen eta bizikleten edo auto eta bizikleten arteko lehentasunak ez ezagutzeak gatazkak sortzen ditu, eta informazio hon eta egoki batek, gatazka eta ezagutzerik eza horiek saihesten lagundu dezake. Herritar guztien segurtasunaren mesedetan horregatik, Popular taldeak honako erabaki proposamena aurkezten du. Lehenengoa, gobernu taldeak bidegorrien eta bizikletentako erreien seinaleak aztertzea eta beharrezkoa den tokian hobetzea, batez ere puntu gatazkatsu edo arriskutsuenetan. Bigarrena, gobernu taldeak gizarte osoarentzako prestakuntza kanpainak sustatzea. Eta hirugarrena, udal komunikabideetan mozio honen berri ematea. Hemen, mesedez, zeharkakoa. Urkitza jauna irakurriko duzu, mesedez? La transaccional que presenta el Partido Socialista y PNV dice así, punto 1. Honela dio, lehenengo puntua, gobernu taldea konpromisoa hartuko du, bidegorrien seinaletika berrikusten jarraitzeko eta hobetuko dugu bidegorrien kasuan beharrezkoa denean, batez ere puntu konfliktiboen kasuan, 2. Gobernutik segituko dugu promozio eta sentsibilizazio kanpainak sustatzen, herritar guztientzat, Euskadiko jasangarritasun planari jarraituz eta nahi dugu mozio hau komunikabidetan aurkeztea. Bai? Gracias. En aras a que nuestro interés es que se apruebe la moción. Gure interesa da mozioa onartzea, beraz, zeharkakoa onartuko dugu. Oso desberdintasun txikia dituelako, onartuko dugu bai. Onartzen duzute orduan zeharkakoa. Defentsara pasatuko zara? Elorza jauna. Empezando por la formación. Prestakuntzatik hasita. Udalkudeatzaile modura bermatu behar dugu gure udalerrian segurtasuna eta bizikidetza bermatzen direla oinezkoak zein bizikletak denak izateko. Eta formazio kanpainak egin behar ditugu bide segurtasunan horrela, gatazkak ekiditen dira alderdi guztien artean eta erabiltzaile guztien segurtasuna hobetzen da. Ez dugu ahaztu behar, hainbat txirrindularik ez dituztela ezagutzen zirkulazio arauak eta horrela sor daitezke egoera arriskutsuak. Bestalde, bide segurtasunaren aldeko prestakuntza jasotzen dugunen mugikortasun mota desberdinekin familiarizatzen gara gaizki ulertuak ekidinez eta era berean sustatuz erabilera arduratsu eta errespetotsu bat. Askotan ez ditugulako zirkulazio arauek eta lehentasunak ezagutzen. Hala, ezinbestekoa da prestakuntza kanpainak egitea bide segurtasunean, gure udalerrian bizikidetza hobetzeko. Askotan ikusten ditugu bizikletak azeratik, espaloietatik, eta askotan erabiltzailea berak ez daki hori ezin dela egin. Gero eta Bizkai bizi puntu gehiago ditugu eta lata guztiz ere ikusten dugu araurik oinarrizkoenak ez direla errespetatzen kontutan izan da zein erabilera egiten ari garen sistema honetan uste dugu ezinbestekoa dela panel informatiboak edo beste informazio sistema batzuk jartzea.
Bizkaibiziren estazionamendu puntuetan. Eta oinarrizko kontuak hartu behar ditugu kontutan. 30 kilometro orduko abiadurara mugatu beharko genuke zirkulazioa, baina zer ikusi dugu? Toki askotan txirrindulariek ez dutela hori aintzat hartzen eta ez dira bidegorrien zehetasunetara egokitzen. Eta ikusten dugu askotan eramaten duten abiadura ez dela bat ere bateragarria egiten indarrean dauden arauekin, oinezkoen partetik zein txirrindularien partetik. Kontutan hartu behar dugu txirrindulaz dabilen horrek bertatik ere oinezkoak egoten direla, Jose Luis Ugarte kalean esate baterako gertatzen daulakoa, susto bat edo beste. Eta horrek beste kontu batera narama, seinaletika eta puntu arriskutsua. Seinaletika hobetu behar dugu. Kontua da, kontziente izan behar direla bidegorrin erabiltzaileak arazoa eurena ere badela. Eta zebrabideak esate baterako errespetatu behar direla, modu batera esatearren. Seguramente, porque como he podido... Txopoen etorbidean eta beste leku batzuetan arauak ez dira errespetatzen ziurren ikuste dutelako preferentzia dutela. Informazio falta daukate eta horregatik itengabe gatazkak egoten dira jendeak uste duelako zebrabidek ez dutela ezertarako balio. Eta beste alde batetik, Sugazarte, Marquesa Griluz eta Algorta inguruan, hainbat eta hainbat susto egon dira bizikleten ondorioz. Seinaletika bera desegokia delako eta bidegorria gaizki mantenduta dagoelako. Puntu honi gehitu behar diogu, bidegorria Sugazartetik pasatzen dena, bere garaian izan ere salatu genuen eta oraindik ere esaten dugu mantendu behar dela. 50 metroko distantziatik berako moietik edo badoa putxiene, seinaletika hobezitekeen soinu bandarekin edo zerbaitekin. Eta guk dakigula istripu asko egon dira eta ez da disgusto serio hori gertatu, baina gertaliteke, espero dugu horrela ez izatea. Gogorarazten dizuet, denbora luzea, daramagula, araudi baten zain, eta ikusiko dugu lortzen dugun. Hainbatetan eta hainbatetan esan izan da, limbo moduko batean gaudela ez da. Gurpildun aulki motorizatuak eta bar guztiak ibiltzen direla horrik eta ia da egungo araudian ez direla gauza asko aintzat hartzen. Aipatutako guztiagatik uste dugu gobernu taldeak osoko bilkura honetara araudi berri bat ekartzeaz gain kanpainak egin beharko lituzkeela. Eskolekin batera aritzen dela badakigu, baina ume guztiak ez doaz eskola berdinetara eta guztia behar dugu oror formazioa, baina esfortzu bat egin behar da, alik eta jende gehiagoren gana iristeko. Panelak eta horrelakoak erabili behar ditugu eta pentsatu behar duguna da biztanleriaren parterik handienera iristeko modua hauze dela. Era berean, seinaletika horizontal eta vertikala ezinbestekoa da, batez ere argiztatzea ere bai eta soinua jartze hori ere oso garrantzitsua da. Horrela bizikidetza hobetuko da. Muchas gracias, perdón. Eskerrik asko. Benito jauna. Micrófono, sí, perdón. Mejorar la seguridad vial en nuestras ciudades. Gure herrietan bide segurtasuna hobetzea oso beharrezkoa da. Bizikleta bestelako garraio bide bezala erabiltzeko. Eta oinezko desplazamenduak ere egoteko, baina zer gertatzen da? Bide segurtasunaren kasuan, hau ez da bakarri seinalea jartzea, eta kitxo. Hain zuzen ere, seinale gehiegi jartzen badira, kontrakoa lortuko dugu. Seinaletika hori ere konfusoa izango da. Bide segurtasunak badu zerikusia baita ere garrantzitsua den beste zerbaitekin. Herriaren beraren diseinua zerena. Eta bide segurtasuna hobetzeko ezinbestekoa da baita ere ahalik eta neurri guztiak hartzea trafikoaren pasifikaziorako. Esate baterako, abiadura mugatzea.
Ezinbestekoa da baita ere, neurriak hartzea kaleetan, kotxei espazioak kentzeko, suposatzen da neurri horiek beti dakartela onura bat. Eta badaude neurri batzuk bidegorri gehiago egitea, seinaletika, lurpeko aparkalekuak egotea hori ere ezinbestekoa da. Zuek beti proposatzen ari zarete olako neurri bat edo beste ganera, eta neurri disuasorioen kasuan, aparkaleku disuasorioen kasuan horrek ere laguntzen du, baina oro har nik esango nuke mesedetako parkinaren kasuan, adibide ona daukagula, ezta? Mesedetako kalean beti ataskatuta egoten da, sarbidea bertan ataskatzen delako besterik gabe zer gehiago. Nik ez dute esango, txirrendulariek ez dakitenik edo hori, zirkulazio kodea, baina nik uste du gidabaimena atera duen orok badakiela bide segurtasuna zertan datzan, eta hala esan izan dugu. Hala, ondo interiorizatuta izango bagenu zeintzu diren arauak, ez genuk arazorik izango, baina zoritxarrez ez dakizkirgu gauzak ondo eta beti gertatzen dira horrelakoak. Hau esan da, beste askotan esan dudan bezalaze, beti babestuko ditugu mozioak hoien proposamena gure aldekoa bada, herritarren aldekoa, eta horregaitik aldeko botoa emango dugu. Eta ganera, badakigu kasu honetan mugikortasun jasangarriaren aldeko neurria dela eta lagunduko duela, nolabait, emendakina hobetzen eta bide segurtasun hobea izaten gure udalerrian. Historikoa egiteagatik. Duela hilabete batzu lurralde batzordean izan zen, esan genuen, bidegorrietako zeda hoiek erregelamendu orokorraren aurka doa zela. Eta beraz, ez direla seguruak. Hala, bizikletak ez dio pasatzen utzi behar ibilgailu bati, kotxe bati. Baina, kasu batzuetan, segurtasunik eza sortzen da, ez da justifikatzen eta arazoiek hor dihar dute horregatik, eskatzen dugu zeleridadea honetan. Aretako zentroan ere, planifikatutako bidegorriak badakigu pegatuta doa zela, oinezkoen partera eta ez ibilgailuak pasatzen diren parte horretara. Zer gehiago, jatorrizko diseinuan zer gertatzen da? Proposamen hau oro har bat dator etorkizuneko arauarekin, baina ezin da egin, ez da egingarria, helburu ez delako mugikortasuna hobetzea. Beti egin izan dau pentsatuz, kotxen espazioa mantendu behar dela. Trazados, por ejemplo, Bukatuko dut, markesina atzean ere badaukagu adibide bat, eta bar, eta bar. Horren bestez, formazio, kanpainez gain, kanpaina komunikatiboak ere egin behar ditugu. Gilago Andrea. Eskerrik asko, Alkate Andrea. El uso de la bicicleta como medio... Bizikleta, garraio bide modura erabiltzen da, gero eta gehiago. Eta horrela, azken finean, emisio kontaminanteak murriztu egiten dira. Hala eta guztiz ere, erabiltzaile gehiago ere daudenez, erronka garrantzitsuak agertzen dira. Udalerri honetan daukagun bidegorri sareak erraztu egiten du bizikleta erabiltzea, baina egokitu behar dugu egungo errealitateari erantzuteko. Tramo askotan seinaletika hobetu behar dela, toki konfliktiboetan esate baterako, oinezkoek eta txirrendulariek espazioa partekatzen duten tartetan. Gainera, aitortu behar dugu,
bizikleta erabiltzen duten pertsona guztiak ez daudela familiarizatuta zirkulazio arauekin, bereziki adin txikikoak eta formazio hori jaso ez duten pertsonak. Hala, ez ezagutza horrek sor ditzake konfliktoak alde guztien artean eta herritar guztien segurtasuna konprometitu dezake. Hala, lanean aritu behar gara, beste erakunde batzuekin lankidetzan, Aldundiarekin esate baterako, mugikortasun arloko santzioak koordinatzeko. Ekintza hauekin reafirmatzen dugu mugikortasun jasangarriaren alde daukagun konpromisoa, bizikletaren alde eginez izan ere ezinbesteko garraio bidea dugu. Gainera, ezinbesteko neurriak dira hauek bizikidetza harmoniko bat bermatzeko eta beti kontutan hartu behar dugu pertsonen segurtasuna bermatu behar dela. Eta esan bezala, babestuko dugu mozioa. Eskerrik asko. Andrea. Bai, eskerrik asko. Beti defendatu dugu bizikleta mugikortasun iraunkor eta eragonkor gisa. Egia da, gure herrian bizikleten erabileraren gorakada nabarmena izan dela azken urteotan, eta ziur gaude garraio bide hau sustatzea funtsezkoa dela herritarren bizikalitatea hobetzeko eta ingurumen inpaktua murrizteko. Egia da ere, herriko bidegorri guztiak ez daudela behar bezala seinalatuta eta horrek istripuak edota bide publikoen erabiltzaileen arteko elkarbizitzan eragin dezakela. Alderdi Popularrak aurkeztutako mozioan, bidegorrietan seinalerik ez egotea adierazten da, eta herritarren guztientzako zirkulazio arauei buruzko prestakuntza kanpainak proposatzen dira. Bide seinaleztapena eta kontzientziazioa hobetzeko premiarekin bat gatozen arren, uste dugu mugikortasunari egiturazko arazoari heltzen ez dion azaleko planteamendu batean geratzen dela. Ze azken finean sakonekoa da arazoa, ez da nahikoa gaizki diseinatutako azpiegituretan seinalak jartzea. Ezinbestekoa da, sare seguru, irisgarri eta ondo konektatua bermatzea. Bizikleta benetako garraio aukera gisa erabiltzea errestatuko duena. Mugikortasun plan integrala behar dugu. Plan integrala, oinezkoak, bizikletak eta garraio publikoa lehenesten dituena ibilgailu pribatuaren gainetik. Eta ara, gure harridura, bidegorri berriak egiten direnean, kotxeei espazioa kentzen saionean bizikletaren mesedetan, beti kritikatu eta kontra egin duenak gaur bidegorrien alde egiten du. Alderdi Popularra historikoki autoa lehenetzi duenak, gaur mugikortasun orekatuaren defendatzaile gisa aurkeztea saiatzen ari da. Edo ez, mozioa ondo irakurrita, ez dakit, zalantzak ditut, alde egiten duen, edo bidegorri sare oso eta seguruaren alde egin baino, txirrindularien arau hausteak azpimarratzen dituen. Bai, egia da. Batzuek arauak ez dituzte beti betetzen. Txirrindulariek, oinezkoek eta autogidariek. Baina badirudi, arreta berezia jartzen zaiola txirrindulariei eta ere gehiago gaztei. Fijazio hori nabarmena da. Onartu beharra dago, arau hausteek gatazkak sortzen dituztela, baina asko ez dira txirrindulariek eragindakoak. Gatazkak sortzen dira, autoak azkarregi doazenean, edo denek errespetatzen dute 30 km/h abiadurak. Gatazkak sortzen dira, autoak espaloian, edo inkluso bidegorrietan lagatzen direnean. Gatazkak sortzen dira, oinezkoentzako lehentasun guneak errespetatzen ez direnean. Baina horiek ez ditu aipatzen Alderdi Popularraren mozioak, oso esanguratsua. Baina, zentratuko naiz. Gure ustez, udalaren ardura ez da soilik seinaleak jartzea eta informazio kanpainak egitea. Baizik eta herritarren benetako beharrei erantzungo dien mugikortasun eredu bat garatzea.
Bidegorri sarea hobetzea, jarraitua eta usatua izan dadin. Mugikortasun iraunkorra udal plan integral bat garatzea. Oinezkoak, bizikletak eta garraio publikoak lehen etxiz. Bizikletaren erabilera sustatzeko neurriak hartzea. Adibidez, bizikleta aparkalekuak sortuz eta eguneroko erabilerarako azpigurak bermatuz edo Bizkai bizi bezalako proiektuak bultzatuz, behar dituen azpiegitura guztiak bermatuz. Argi dago, mozioak esaten du, eta banak ados gaude, Bizkai bizik bizikletaren erabileraren gorakadan lagundu duela. Eta horren harrira oso pozik gaude, askorrin eta negurin jarritako Bizkai bizi puntu berreekin izan ere, gure eskaera izan zen, portu zaharrekoa izan zen bezala. Azken hau, oraindik ez dugu lortu, baina jarraituko du eskatzen eta bide horretan bai, elkarlanean aritzeko prest egongo gara beti. Eskerrik asko. Urkitza jauna. Eskerrik asko, Alkalte Andrea. Deno dakizuenez, Getxoko udala buru belarri ari da mugikortasun iraunkorra bultzatzen eta zehazki oinez eta bizikletaz egindako joan etorriak sustatzen. Bai udalerri barruan, bai Bilboko metropoli inguruko herrietara iristeko. Esta dirección son claras las acciones. Zentzu horretan oso argiak dira, udaletik egiten ari garen gauzak, bidegorriak hobetzea Getxon, horri esker, izango dugu hiri eredu jasangarriago bat izan. Eta klimaldaketari aurre egin ahalko diogu. Hala, hiri abegikorragoa izango dugu. Orain gutxi, inauguratu dugu Eduardo Koste kaleko proiektua, 600 metroko bidegorri bat, eta horri esker, Bilbora oso modu erosoan iritsi ahalko gara. Edo, kale nagusian ere, beste aktuazio batzuk egingo ditugu. Eta esan bezala, bidegorri sarea areagotuko dugu. Zer gehiago, beste proiektu bat, ez da, Aizerrota eta Andramari artekoa, 400 metrotik gorako bidegorria daukagu, agenda 2030 emaitza izan dena. Bidegorri hau, zuzenean, ikasleekin kontatuta egin dugu, ala, seinaleztapen lana egin beharko dugu, hori argi dago, puntu arriskutsuak seinalizatu beharko ditugu, eta, hau, azken finean, udalak egiten duen lana da, eta modernizatuz joango gara pizkanaka, beste kontu batzuk egiteaz gain. Prestakuntzari eta sentsibilizazioari dagokionez, zer esango dugu, udala lanean ari da bai, eta udaltzaingoarekin batera, bide segurtasuneko ikastaroak ematen ari gara LH 3. mailan. Ikastaroak eman dira Andramarin, Geroa, Gobela, Divina Pastora, eta Larraina Zubin eta Laster, Romo, San Ignacio, Trinitarias eta Zabalan ere emango dugu prestakuntza saiorik. Guz dezakezuenez, gobernu taldea bat doa mugikortasun jasangarrien estrategiarekin eta bizikletaz mugitzearekin, batez ere. Eta mozionetan esaten den bezala Bizkai bizi sistemak jada 37.000 erabiltzaile inguru ditu. Eta aldundiarekin batera sustatutako proiektu honek 9 udalerri hartzen ditu barne Bilbo inguruan. Getxo da horietako bat eta datuak oso positiboak izan dira. 2024an 17 geltoki jarri ziren, 251 anklaje, batez bestean 27.000 lokairu hilabeteko, eta 458.000 erabilera 2024an. Eta kontutan hartzen badugu erabileraren batez bestekoa, 6 kilometrokoa dela erabilera bakoitzeko, horrek esan nahi du 1.191.000 kilometro baino gehiago egin direla. Horrek nolabaiteko ideia bat ematen digu zerbitzu honen potentzialaren inguruan, eta orain zer egin behar da? Udalerrien arteko lekualdaketak anitzagoak bihurtu eta hirien arteko mugikortasun tresna hau sendotzea, hori da behar duguna. Datuak bai, baina kesak ere badire, bai, normala da, baina esan beharra dugu desplazamendu kopurua handia dela baita ere.
Eta beraz, kesa kopurua ez da beste mundukoa. Kezkatzen gaitu bai, kezkatzen gaitu baita ere. Herritarren eta txirrindularen arteko gatazka honek, eta horregatik sentsibilizazio arloan lanean jarraitzen dugu. Informazio zehatua bidaliko dugu etxeetara, eta bertan bidegorriaren erabilerarako zehetasunak emango ditugu, eta lagungarri izan daiteken beste dozer ere helaraziko diegu herritarrei. Bidegorriak ondo erabiltzeko. Orain azaldu dugularik zeinen garrantzitsua den bizikleta erabiltzea, eta mugikortasun jasangarriaren estrategian jaso bezala, gure hiri eredua errespetatuz, eta hiri humanoago bat izatekotan, eta kontutan hartuta daipatu ditugula prestakuntza eta sentsibilizazio neurriak hartuko ditugula herritar guztientzat, gazte zein nagusientzat, orain alderdi popularrari gonbita egiten diogu garraiobide jasangarri honen alde egiteko aurreko guztiagatik, eta zeharkako emendakina onatzi ostean mozioaren alde egingo dugu. Gure botoa aldekoa izango da. Eskerrik asko. Elorza jauna. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate Andrea. Eskertzen ditut aldeko boskak. Baina gustatuko litzaidake honako hau gogoraraztea. Mozio honen helburua zen prestakuntza sustatzea eta sustatzea bidegorriek seguruak izatea denontzat. Ez ginen ari mugikortasun planez, ezta garraio planez ere. Azkenik, gustatuko litzaiguke honakoa esatea. Liberal bezala, gure helburua da nahi duenak joan dadila nahi duen bezala. Nahi duenak joan dadila bizikletaz, autos edo oinez, nahi duenak egin dezala nahi duena. Mundu guztiak ez duelako aukerarik txirrindulaz joateko, eta zuek gerra bat sortu nahi duzue autoaren eta bizikletaren artean, eta nik ez dut inolako gerrari sortu nahi ez autoarekin ez bizikletarekin, eta horren arira gustatuko litzaiguke esatea autoak dituztela Getxoko herritarrek eta nahi dutela lekua eduki aparkatzeko. Azkenik, berriro ere aipatu duzue bidegorrien sarea, eta bai noski, bidegorrien sarearen alde gaude eta egongo gara, baina logikoa izan behar du horrek. Ezin da izan bidegorririk gabeko auzoak egotea eta beste batzuetan 3 egotea paraleloan. Ez dute zer aurka, baina nahi dut bidegorrien sarea logikoa izatea eta aukerarik ez duenak bizikleta erabiltzeko aukera izan dezala aparkatzeko. Esan bezala, Getxon herritarrek autoak ditugu. Herritarrok autoak ditugu eta ez ditugu hor ez erabiltzeko baizik eta erabiltzeko. Gure helburua da autoak ere erabili ahal izatea, besterik gabe, eskerrik asko. Beste norbait gehiago? Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Señor Elorza, lamento decir, pero... Elorza jauna. Tamalez, esan behar dut honako hau. Esan duzu, nahi duenak joan dezakela, nahi duen bezala, baina hori falazia bat da. Eta zuek etengabe errepikatzen duzue falazia hori. Eta denek joatea nahi duten lekuna, nahi duten bezala, falazia bat da. Eta denok nahi dugu hori, noski, bai. Eta, izan ere, orain bada posible, eta udal hau horren adibide gisa ikusiko dugu. Etor gaitezke, autos, txirrindulas, metros edo oinez, aukera guztiak daude eskuragarri, besterik gabe. Autos basatoz, kontuan hartu behar duzu, balitekela zaila izatea aparkatzea. Hori da, oztopo bakarra edo desabantaia bakarra autoa erabiltzen bada. Zer gertatzen da, txirrindulas etortzen basara eta horretaz ari da mozio, hain zuzen ere, ez dagoela bidegorririk onaino, eta hortaz, edo sartzen zara errepidean, edo ohituta zaude zirkulatzeko errepidean, edo ez zaizu bururatzen ere egiten. Eta gero ona heltzean, ikusten duzu ez dagoela aparkatzeko lekurik, bizikleta aparkatzeko lekurik. Nik lotzen dut, zinegotzia naizelako ona, baina norbait badator kontsulta bat egitera, udaletxe honetara, edo epaitegietara, edo dana delakora, ez du aukerarik lotzeko txirrindula. Beraz, nahi duenak, erabildezake nahi duen ibilgailua joateko, baina zailtasunak ez dira berberak ibilgailu guztientzat. Zer gertatzen da? Zuek, zuen ekintza politikoarekin lehenetsi duzue, aparkalekua lehenestea gune honetan aurrekontuan sartuta azterketa bat egiteko aparkaleku bat hor sartu beharrean aurrekontuetan bidegorri bat, edo aro batzuk, erastun batzuk, txirrindulak lotzeko. Eta horretaz ari naiz, noski, alde bozkatuko dugu, museoaren alde bozkatuko dugu, keskatuta gaudelako bide segurtasunarekin. Denon bide segurtasunarekin gaude keskatuta udalerri honetan, baina zuen helburua ezin da izan mozio batean zuzentzea zuen ekintza politiko osoa. Beti defendatzen duzuelako autoaren erabilera.
Eta ez duzue gainera interesik beste ibilgailuak sustatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek, Zelai Andrea. Bai, ez nuen erantzungo, baina, bueno. Para ir como quieras. Nahi duzun bezala joateko eta alduzun bezala joateko? Imaginatzen dut. Bueno, bizikletentzako bide gorri sare ona, segurua eta konektatua bermatu beharko litzateke, gaur egun ez dagoena. Baina, bueno, antza Alderdi Popularra oso kezkatuta dago, bide gorri sare batzuk paraleloan doaz. Bueno, nik errepide pilo bat paraleloan ikusten ditut nire herrian. Eta inor ez da kezkatzen. Eta oso ados gaude, eta esan dut hasieran mugikortasun jasangarriaren inguruan, bizikleta bada inpaktu hori murrizteko bide bat, baina mugikortasun jasangarria eredu hori aipatzen dugunean, ez gatoz bat, ez dugu lertzen nola bidegorri sarea sari garenean, bizikletaren erabilera jartzen dugunean, aipatzen dugu, lehenesten dugu mugikortasun jasangarri horren tituluan edo txapelarekin, eta gero sufurral bat itsasadar azpiko autobia bat goaz implantatzera, bai, en nuestro territorio, de Getxo hasta Portugalete, una autovía bajo la ría. Autobide bat, itsasadarraren azpian. Eta ja aprobetsatu nahiko nuke, gaur hain kontzientzia handia daukagula bidegorri saren eta bizikletaren erabileraren inguruan eta mugikortasun jasangarriaren eredua aipatzen ari garela eta bultzatu nahi dugula, badago plataforma bat, Sufubiala hau gelditu nahi duenak, eta otsailean 8an manifestazio bat deitu du Bilbora orduan, danako bidatzen zaituzte. Bidegorriari buruz ari gara, edo... Vale. Mugikortasun jasangarriari buruz erantzuna egin dut besterik ez. Eskerrik asko. Urkitza jauna. Bai, jo por zentrar. Bai, apur bat zentratzearen gaia eta mozioa, esan nahiko nuke eta gogorarazi nahiko nuke badagoela konpromisoa eta gobernu talde honek apustu egiten du bizikletaren alde eta noski seinaleak berrikusiko dira eta zainduko dugu segurtasuna, bermatuko dugu segurtasuna eta saiatuko gara prestakuntzarekin egoera hobetzen. Eta informazioarekin saiatuko gara egoera hobetzen mundu guztiak aukera izan dezan arauak ezagutzeko eta bidegorrien arauak ezagutzeko. Beraz, bi kontu horietan gobernu taldeak konpromisoa dauka eta txirrindularen alde egingo dugu. Nik uste dut lortu behar dugula denon arteko bizikidetza eta horrek aurrera egitea lortu behar dugula uste dut. Ni esker. Eskerrik asko. Beraz, mozioaren bozketara pasatuko ginateke, aldeko bozkak hau batez onartuak geratzen da. Eta honez beste 12. puntura pasatuko ginateke banku iskiatikoak jartzeari buruzko EH Bildu taldearen mozioa. Rañano jauna. Bai, egunon. Getxoko udalaren zegina da auzokide guztien bizikalitatea hobetzea, ahal den neurrian. Horretarako beharrezkoak diren neurriak hartuz. Udalerrian, irrisgarritasuna bermatzea eta mugikortasun berezia duen pertsonei ahalik eta baliabide gehien eskaintzea ere. Gure lehentasuna izan beharko litzateke. Auzokide guztiek, eskubide guztiak izan behar ditugulako. Gero eta udalerri gehiagotan martxan jarri den ekimena, Getxon ere abiatzen da mozio honen proposamena. Espazio publiko batzuetan eserleku iskiotikoak jartzea. Banku horiek diseinatuta daude behar berezi dutenei zerbitzua emateko. Eta hainbat herritan egiaztatu da tresna erabilgarriak direla herri inklusiboagoa eta irisgarriagoa sortzeko. Azpimarratzekoa da, abenduko osoko bilkuran, udalerriko bizilagun batek eskatu zuela eserleku iskiotikoak horiek jartzea. Agerian utzi zuen, atseden hartzeko guneak behar dituztela gure berdegune eta parke ez gozatu ahal izateko. Izan ere, pertsona batzuek zailtasunak dituzte distantzia luzeak egiteko. Bidean ez dituztelako leku egokituak topatzen atseden hartzeko.
Eserleku eskiotikoak jarriz gero, adineko pertsonek eta mugikortasun behar bereziak dituztenek ibilbide luzeagoak egin ahal izango lituzkete, esertzeko lekurik ez aurkitzeko kezkarik gabe. Horrela, bermatuko genuke herritar guztiek espazio publikoaz gozatu ahal izateko ahal izango dutela arazorik gabe. Banku horiek jartzeak herritarren behar bati erantzuteaz gain, bat egiten du Eusko Jaurlaritzaren apirilaren 25-ko 78/2000 dekretuak. Hiri inguruenetako irisgarritasunari eta desgaitasuna duten pertsonen bizikalitatea hobetzeari buruzkoak, ezartzen duen araudiarekin. Dekretu horrek ezartzen du espazio publikoetan irisgarritasun unibertsala bermatzeko betebeharra eta horren barruan sortzen da atsedengun egokiak sortzea. Pertsona guztiei espazio publikoaz gozatzea arrasteko, bereziki mugikortasun behar bereziak dutenei eta adineko pertsonei. Honegatik guztiagatik, honako mozio proposamena aurkezten diogu Getxo osoko bilkurari. Getxoko udalak, udalerriko espazio publikoetan eserleku eskiotikoa jartzeko konpromisoa hartzen du eta horrek duen inbertsioa bere gain hartuko du. Bigarrena, eserleku horiek leku estrategikoetan jartzeko plana ezarriko da. Plan horretan jasoko dira paseatzeko ibilbideak, plaza, parkeak eta lorategiak eta arreta berezia jarriko du adinekoen edo mugikortasun behar bereziak duten pertsonak biltzen diren eremuetan. Eskerrik asko. Bueno, pasatuko naz Defentsara pasatuko zara. Nahiko argi geratu da mozioan zer nahi dugun eta zer egin behar den. Baina arrazoiak gaineratuko dizkiogu ea horrekin osoko bilkura konbentzitzen dugun. Banku eskiotikoak inklusioa eta irisgarritasuna sustatzeko tresna erabilgarriak izan daitezke. Mugikortasun arazoak eta ezintasunak dituzten adineko pertsonei espazio publikoez gozatzeko aukera ematen die. Atseden leku egokiak aurkitzeko beldurri gabe. Instalazio hori esker, adineko bizilagunek edo mugikortasun murriztua dutenek ibilbide luzeagoak egin ditzakete. Aktibo egon daitezke eta parke, plaza eta berdegunez goza dezakete. Haien osasun fisikoa eta ongizate emozionala sustatuz. Horrelako altzariak hartu dituzten beste udalerri batzuetan frogatuta dago oso erabilgarriak direla. Ez bakarrik mugikortasun murriztua duten pertsonentzat, baita beste arrazoi batzuengatik etedenaldi laburrak behar dituztenentzat ere. Hala nola, haurdun dauden pertsonentzat edo gerrialdeko edo artikulezietako mina dutenentzat. Bilbo eta Gasteiz bezalako hiriek dagoeneko ezarri dituzte antzeko neurriak eta emaitzak onak izan dira. Mozioan esan bezala, auzokide batek jada adierazi zuen banku horien beharra osoko bilkura honetan. Zuzenean interpelatu zuen gobernua eta guk aurrekontuen ekonomikoki aurre egiteko oso erreza den proposamena ekarri genuen, baina baztertua izan zen. Ez dugu ikusten aitzakierik ezetza emateko. Gainera, mota horretako bankuak jartzeak irisgarritasun unibertsala eta pertsona guztientzako ingurune inklusiboak sortzea sustatzen du eta bide horretan egin beharra dago. Beraz, azaldutako guztiagatik espero dugu mozioa onartua izatea. Eskerrik asko. Benito jauna. Eskerrik asko alkate andrea. Banku batetik altzatzea zaila izan daiteke mugikortasun arazoak dituzten pertsonentzat eta jakin badakit horrelako instalazioez ari garenean, normalean pentsatzen dugula pertsona nagusiak izan daitezkeela edo desgaitasuna duten pertsonak izan daitezkeela edo aldaka arazo bat izan dezaketen pertsonak izango direla, baina horrelako bankuak onuragarriak dira herritar guztientzat. Gutako edo zeinek momenturen batean premia izan dezake
ebakuntza batengatik edo istripu batengatik, muletak erabiltzeko, eta banku izkiatiko hauek onuragarriak izan daitezke haurdunentzat, adinekoentzat orokorrean, eta egia esan, bankuen edo eserlekuen instalazioa onuragarria izan daiteke askorentzat. Geldiune bat edo geldialdi bat egiteko paseo batean, garraioaren zain zagozenean, edo iesartzeko besterik gabe, babesleku bat edukitzeko eta aire zabalaz gozatzeko. Egia da, udalerriko puntu batzuetan, badaudela banku hauek adibidez, horrelako bankuak daude, Bizkaibusen, geltoki batzuetan, eta interesgarria izango litzateke guztietan egotea, baina egia esan, geltoki batzuetan markezinarik ere ez dago, beraz, zentzu horretan, beste aurrera pauso batzuk eman beharko lirateke markezinak eta gainera banku izkiatikoak egotea. Bere instalazioa aurrekontu partidaren menpe baino ez dago. Hala, aurrekontuen plenoan proposatu zen, esen onartu baina aurrekontu aldaketa bat egin daiteke. Eta horren menpe baino ez egotea, gure ustez, mozio honek adostasuna sortuko du, edo behintzat, hala izan beharko litzateke eta gainera. Eusko Jaurlaritzaren araudiak babesten du proposamena. Gainera, esan den bezala, duela gutxi, osoko bilkura batean, herritar bat etorri zen, horrelako bankuak eskatzera, eta nik uste dut, talde guztioi iruditu zitzaigula zentzuduna zela bere eskaera. Beraz, uste dugu, besterik gabe aurrekontua jarri behar dela hori egin ahal izateko. Benetan uste badugu getxo izan behar dela irisgarria, aurrera egin dezagun zentzu horretan eta erraz dezagun pertsonek atseden hartu ahal izatea banku hauetan. Baldin eta behar badute, banku izkiatiko hauek instalatuko dira puntu batzuetan zeinetan beharrezkoak izango diren. Geltokiak, garraio publikoaren geltokiak, plazetan, pasealekurik ohikoenetan, hau da. Logikoki, horretarako azterlan tekniko bat egin beharko da, baina guk uste dugu proposamen hau martxan jartzea oso erraza dela eta aurrekontuari dagokion kontu bat baino ez dela, besterik gabe, mila esker. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea, banku izkiatikoen instalazioa, hasiera batean, errege dekretu batean gomendatzen zen. Dekretu batek arautzen ditu, oinarrizko baldintzak irisgarritasunarekin lotuta eta diskriminazioarekin lotuta, edo diskriminaziorik ezarekin lotuta. Eta irisgarritasun legean jaso zen, eta garraio ministerioak iragarri zuen. Eta elementu horiek aukera ematen dute aldaka mugitzeko eta atseden hartzeko. Bai garraioen itxarolekuetan, bai iragangaitzasko beste leku batzuetan. Mozioa aurkeztu du EH Bilduk eta mozioa gomendien hildotik doanez eta beste gobernu batzuek egindako gomendioen hildotik doanez eta legintzaldi planaren erronkaren parte denez, 24-27ko legintzaldi planarekin bat datorrenez, erreferenteak izan nahi dugunez irisgarritasunean, neurriak jarriz irisgarritasuna betzeko, alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Zein del Valle Andrea, zurea da. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate andrea. Alderdi Popularrak EH Bilduk aurkeztutako mozioari emandako erantzuna abstentzioa da. Eta abstentzioaren arrazoiak desberdinak dira batetik. Uste dugu banku izkiatikoak instalatzea ez dela nahikoa lekualdaketak saihesteko eta mugikortasun urritua duten pertsonen lekualdaketak ekiditeko. Banku hauek tresna bat dira zerbitzua emateko pertsona batzuei, mugikortasun urritasuna duten pertsonei zerbitzua emateko, baina beste tresna batzuk kanpo geratzen dira. Egokiak direnak premia horiek asetzeko. Hiri altzariei dagokienez, eta tresna hori guztiak gehitu beharko lirateke. Horrez gain, ez gaude erabat ados proposatutako lekuekin. Ezin dugu
bankuen instalazioa mugatu parke edo plazetara. Noski, leku horiek beharrezkoak izan beharko lirateke, baina ez dira leku bakarrak banku horiek instalatzeko. Zuek horrez gain aipatzen dituzue leku estrategikoak. Baina, zergatik mugatuko dugu kolektibo hau leku batzuetara? Aukera izan behar dute, leku guztietatik mugitzeko pertsona asko ez dira egongo ados guk izendatutako leku estrategikoekin. Horregatik, argi dago ez gaudela aurka, ez gaude banku izkiatikoak instalatzearen aurka, baina arago goaz. Guk nahi dugu benetan hiri altzariak egokitzea. Egokitzeko eta bermatzeko getxostar guztiei mugikortasuna eta horretarako lan egingo dugu. Ez soilik udaleremu honetatik baizik eta ordezkaritza dugun erakunde guztietatik egingo dugu lan. Mila esker. Mozio Anderea. Eskerrik asko alkate Anderea eta egun on guztioi. Getxoko udala, danok dakigunez, guztiz bat dator gure udalerrian bizi diren pertsonen guztien irisgarritasun unibertsala bermatzeko eta bizi kalitatea hobetzeko helburuarekin. Reconocemos la importancia de la inclusión. Garrantzitsua da inklusioa. Izan ere, bere biziko printzipioa da getxo bidezkoagoa eta irisgarriagoa izan dadin. Leku bat izan dadin zeinean aniztasun funtzionala, mota guztietakoa, oztopo bat izango ez dena, pertsona guztiek aukera izan dezaten erabat eta modu autonomoan garatzeko. Bilduk aurkeztutako mozioari dagokionez banku izkiatikoak instalatzeko, aipatu nahi dugu, erabat ados gaudela irisgarritasuna hobetzearekin, baina hori gora bera uste dugu proposamen hau modu oinarrituan aztertu behar dela eta indarreko legeriarekin bat eginez. Hala, Eusko Jaurlaritzaren dekretu batek ezartzen du derrigorrezkoa dela irisgarritasun unibertsala bermatzea espazio publikoetan eta atseden lekuak sortzea, baina ez du aurreikusten ez da zehazki ezartzen banku izkiatikoak ezarri behar direnik. Eta bankuak bai sartzen dira irisgarritasuna bermatzeko. Horrez gain, uste dugu, erabaki bat hartu aurretik, horrelako instalazioei buruz, beharrezkoa dela azterketa tekniko bat egitea, bere bideragarritasuna, eragina eta eraginkortasuna aztertzeko mugikortasun urritua duten pertsonen artean. Egia da banku izkiatikoak neurri bat izan daitezkeela eta onuragarria izan daitezkela, baina bere egokitasuna aztertu behar da beste neurri batzuekin alderatuta. Modu zabalagoan aplika daitezkelako agian horiek irisgarritasuna hobetzeko eta berriro esango dugu konpromisoa dugula etengabe hobetzeko irisgarritasuna getxon eta horren barruan sartzen da etengabeko egokitzapena espazio publikoetan eta beharrezko baliabideak ezarriko dira, adibidez fekorrekin lan egingo dugu etengabe eta udalak etengabeko lankidetza ezarri du horiekin eta konpromisoa irmoa da eta beti egongo da bideratuta bermatzeko abiarazten diren neurriak oinarrituta daudela lege eta teknika irizpidetan eta beti izango da helburua ahalik eta eraginkortasunik handiena bilatzea. Aurretik azaldutako guztiagatik abstenituko gara eta abstentzioa ez da interpretatu behar irisgarritasunaren aurka baizik eta erantzukizunerako dei bezala. Ziurtatu nahi dugu erabat justifikatzen direla egindako instalazioak helburua izanik, konponbiderik eraginkorrenak ezartzea, erabateko irisgarritasuna bermatzeko gure udalerrian. Mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek. Ez, beraz bozketara pasatuko gineateke, mozioaren aldeko bozkak, Partido Sozialista, Euskadiko Ezkerra, Elkarrekin Podemos eta Bildu. Kontrakoak, ez daude abstentzioak, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste 13. puntura pasatuko gineateke. Hondakinak gutxitzeko prebentzio eta kudeatzeko ordenantza sortzeari buruzko Bildu taldearen mozioa. González jauna, Rodríguez jauna, parkatu. Bai, irisgarritasunari buruzko Getxoko ordenantza zaharra da. Zaharra eta oso desfasatua. Hondakinen kudeaketa egokia egitea ezinbestekoa da, eta gaur egun ordenantzak ez dio errealitate horri erantzuten. Beraz, gero eta agerikoagoa da, gai honekin ordenantza propio bat sortu behar dugula Getxon.
Kontua ez da nola garbitzen dugun, baizik eta gure gizarteak etxostarrok zer nolako jarrera dugun hondakinen aurrean eta ekonomia zirkularraren aurrean. Hondakinen kudeaketa gu guztion ardura da, ahalik eta hondakin gutxien sortzea, berrerabiltzea eta abar. Eta horregatik errealitate honi behar den bezala heltzeko, udal honek hondakinen inguruko ordenantza bat sortu behar dugu. Hiri-garbitasunari buruzko udal ordenantza 1982 urtean onartu zen eta 2000 urtean moldatu azkenengoz. Denbora tarte luze horretan asko aldatu da legedia. Europar Batasunak 2018 urtean 2018/851 egokitu zuen 2008ko urteko onartutako hondakinen inguruko esparru zuzentaraua. 2018 urtean ere Europar Batasunak ekonomia zirkularraren paketea onartu zuen. 2019 urtean plastikozko hainbat produktu ingurumenean duten eraginaren inguruko zuzentaraua onartu zuen Europak. Hauek dira soilik Europar Batasunak hartutako erabaki batzuk. Hondakin esparruan hainbat erabaki garrantzitsu hartu baitira. Aipatu behar da ere, Estatuak 7/2022 hondakinen eta lur kutsatuen legea onartu zuela, zeinak aipatu 2018/851 zuzentarauaren transposizioa egiten duen. Eta 1055/2022 dekretuak abenduaren 27koa zeinak ontzi eta ontzien hondakinei buruzko araubide juridikoa sartzen duela. Azkenik ezin aipatu gabe utzi Bizkaiko Foru Aldundiak 2024ko abenduan onartu zuela tokiko eskumenak diren hondakinen kudeaketa eta prebentzio plangintza. Agerian denez, gauza asko gertatu da hamarkada hauetan eta gure garbiketa ordenantza zaharkituta dagoela agerian geratu da. Erabiltzen diren termino eta definizioak ere aldatu baitira. Onartu berri diren lege eta arau guztietan arrakasta lortzeko herritarren partaidetza eta konpromisoa oinarrizko zutabeak dira. Beraz, mozio honen bitartez, hondakin prebentzio eta kudeaketaren ekonomia zirkularrerako ordenantza egitea prozesua abian jartzea eskatu nahi dugu. Eragile garrantzitsuen eta batez ere herritarren parte hartzearekin egin behar dena eta hondakin kudeaketari dagokion garrantzia ematen diona. Horrekin batera ezin aipatu gabe utzi hondakin tasa. Hau ere egokitu behar da. Europak, Estatuak, Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak argi dute. Batetik hondakin tasak eta zarama tasak hondakin kudeaketak suposatzen duen kostua estali behar du. Bestetik eta are garrantzitsuagoa dena, hondakin eta zarama tasa horien ezaugarriak kontuan hartu behar dira. Hau da, hondakin produktoren ardura erdigunean jarri behar da. Nolabait esateko, gehien kutsatzen duenak gehiago ordaindu beharko du. Edo ikuspegi baikorrago batekin ikusita, birziklatzen duenak hondakinen zorreran gutxitzen duenak eta hondakinen bilketan laguntzen duenak gutxiago ordaindu behar du. Funtsean, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSEek 2018 urtean EH Bildurekin adostu zutena eta bete ez dutena. Bukatzeko, gomendagarria ikusten dugu udalak hondakinek gutxitzeko eta prebenitzeko kudeaketa plangintza zuzentzailea egitea. Hau guztia era parte hartzaile batean egin beharko da. Kontuan hartuta Europak ezarritako helburuak, izan ere, 2030 urterako udalak hainbat urrats eman beharko ditu norabide horretan, eta horretarako inbertsioak egin beharko ditu ezinbestean. Beraz, honako akordio proposamenak luzatzen dizkiogu osoko bilkura honi. Udal gobernu taldea hondakina gutxitzeko, prebenitzeko eta kudeatzeko ekonomia zirkularreko ordenantza egiten hasiko da. Horretarako prozesu parte hartzailea egingo du eta ordenantza 2025ko abenduaren 31an onartuta egotea izan beharko da helburua. 2. Udal gobernu taldeak zaramabiltzeko, garraietzeko eta tratatzeko tasaren egokitze prozesua abiatuko du. Egokitze prozesua era parte hartzailean egingo da eta egun indarrean dauden legeak ezartzen eta gomendatzen dutenari egokituko dira. Helburu da tasa berria 2025ko irailerako onartuta egotea. Eta 3. Udal gobernu taldea, udal hondakinak gutxitzeko, prebenitzeko eta kudeatzeko plangintza zuzentzailea egiten hasiko da herritarren gizarte eragileen eta alderdi politikoen parte hartzearekin. Plangintza hau 2025ko abenduaren 31erako beranduenez onartu beharko da eta bere indarraldia gutxienez 2031ko abenduaren 30 arte luzatuko da. Defentsara pasako zara? Bai, bueno, egia esateko zalantza dauzkan nola hartu defentsa, baina eutxiko diot hasierara. Ze, karo, aurreko mozioan, pizkat harritu naute, boska batzuk.
Egia esateko guk duela, hondakinak horre esaten da, ezta? Daukagun ordenantza oso zaharkitua dago. Berez ez daukagu hondakinen inguruko ordenantza bat daukagu, garbiketa ordenantza bat, eta horren barruan hondakinak aipatzen dira. Baina gauzak asko aldatu dira. Eta esan dugunez, asko aldatu dira, zentzu honean, zorionez. Agian batzuk gehiago nahi izango genuke, beste batzuk gutxiago, baina zentzu honean goazela, behintzat hondakinei dagozkien garrantzia ematen diogunean. Beraz, gustatuko litzai guke, mozio hau, gonbite bat bezala hartzea talde guztiei eskatzen diegulako ardura hondakinen gaia. Eta guk ez dugu ukatuko, azken urteetan ardura pasoak eman dituela, edo udal gobernuak eman dituela. Konposta egiteko instalazioa jarrita dago, Bildurekin sinatutako akordio baten emaitza, berantiarra izan arren, biolehorketa gunea ere jarri du udalak, herrian zehar hondakin bereziak biltzeko garbigune txikia jarri izan ere pausu hona da, ontzimarroia hondakin organikoa biltzeko eta bar pausu hona da, egia da oraindik ere oso gutxi erabiltzen dela, baina oraindik ere nahiko urrun gaude Europak ezartzen dituen helburuetatik. Eta urrunketa hori gutxitzeko eta Europak ezartzen dituen helburuetara gutxitzeko egiten dugun proposamen hau. Si analizamos la ordenanza en vigor y lo que se... Indarreko ordenantza aztertzen badugu eta legeria aztertzen badugu, ikusten dugu oso desfasatuta gaudela eta ez direla betetzen helburuak. Y ya lo hemos dicho, nos gustaría que esto se tome como una invitación. Bezala, gustatuko litzaiguke gonbidapentzat hartzea baterako lan egiteko 2025ean eremu honetan eguneratzeko. Eta eguneratzeko erantzukizuna dugulako denok, eragile politikook erantzukizuna dugulako, baina horrez gain erantzukizuna duelako herritargoak. Ere bai, eta udala eredugarria izan behar duelako. Badaude arau batzuk esartzen dutenak, baldintza batzuk daudela, eta data batzuk esartzen dira araudian. Ondo dago epeak eta datak betetzea, baina badaude beste gauza batzuk bete behar direnak, badaude beste helburu batzuk desiragarriak direnak. Adibidez, 2025ean gaikako bilketaren 45%ra heltzeko helburua dago ezarrita. Eta Getxoko udalak 23an horiek dira webgunean eskuragarri dauden datu berrienak 126an dago. Getxo dago 126an, gutxi gora bera, ia 127an, eta zentzu horretan lan egin behar dugu. Denok egin behar dugu lan zentzu horretan, eta horregatik aurkeztu dugu mozio hau eta proposamen hau horregatik egiten dugu, proposatzen dugu ordenantza bat lantzea eta tasa bat egitea proposatzen dugu. Izan ere, tasak jaso behar du nork birziklatzen duen gehiago eta nork gutxiago, eta orain gure edukiontzien egitura ez da perfektua saritzeko gehien birziklatzen dutenak, edo beira berdean sartzen dutenak ezin ditugu saritu, baina badugu egitura bat saritzeko edukiontzi marroia erabiltzen dutenak. Egitura hori daukagu giltza behar delako. Beraz, zentzu horretan lan egin dezakegu tasaren arira. Eta Europako legeriak eta Estatu mailako legeriak hori jasotzen dute. Baita Alduriaren planek eta Eusko Jaurlaritzaren planek ere hori jasotzen dute. Beraz, gure mozioa erabat lerrokatuta dago erakunde guztiek proposatutakoarekin. Baina ere gehiago. Erakundeek esaten dute, hondakinen kudeaketak sortzen dituen gastuak ordaindu behar direla hondakina biltzeko tasarekin eta hondakinen salmentarekin. Hala, udalaren planen arabera, 18%ko desfasea daukagu. Eta horretan sartzen da aurreikuspen guztia. Hondakinen salmentagatik aurreikusitako diru sarrerekin hori kontuan hartzen da. Eta tasa berrikusi behar da, baina helburua ez da igotzea baizik eta egokitzea. Adibidez, birziklaketan parte hartzen duena gutxiago ordainduko du, besterik gabe, eta hildo horretatik lan egin nahiko genuke guk. Eta gero, azkenik, egia da, berritu behar dela, edo berritu dela zaborren kontratua eta tasa eta ordenantza aurkezten ari garela, baina horrez gain gure ustez beharrezkoa da diseinatzen hastea plan zuzentzaile bat, eramango gaituena 2030era. Eta hori guztia guk nahi dugu horrela egitea, gonbidatzen zaituztegu, alderdi guztiak gonbidatzera eta gizarteragile guztiak gonbidatzea, batez ere, herritarrak ere, bai. Horrela, herritarren kontzientziazioa areagotuko dugulako, mila esker. Benito jauna. Gracias, señora. Bai, eskerrik asko alkate anderea. Bien, entiendo que el grupo proponente
talde proposatzaileak interesa dauka proposamena sartzeko eremu horretan. Eguneratu nahi du ordenantza eta eguneratu nahi ditu tasak, eta 2018an sinatutako akordioan sartu nahi du, baina akordio hori sinatu zenuten zuek, EH Bildukoek, gobernu taldearekin, mozioan esan bezala, zuek sinatu zenuten, eta gainerako taldeok ez dugu zertan erantzukizunik eduki horren inguruan. Duela 6 urte sinatu zenuten, aldebikoa izan zen, eta itzi zen. Oraindik hondakien foroaren lana bukatu gabe zegoenen eta galdera bat egingo dut. Zer gertatu da hondakien foro horrekin? Eta gainera, akordio horretan erabaki batzuk hartu ziren. Naiz eta herritarrek hori eskatu, izan ere pedala jartzeko eskatzen zuen herriak edukiontzietan. Eta urratu da akordio hori, eta horrek ez du ezer honik esaten betetzen ari ez den parteari buruz. Edo nolare, edalde batera utzita hori, duela urte askotakoa delako, duela 6 urtekoa, itzuzen ere, ados gaude, beharrezkoa dela eguneratzea ordenantzak. Desfasatuta daudelako, eta horregatik alde bozkatuko dugu. Hala, garbiketa ordenantza, 82koa da, gero egon dira beste eguneraketa batzuk, baina data horiek kontuan hartuta argi dago lan ildo bat izan beharko litzatekela udalerri honentzat eta herritar guztientzat ordenantza hauek eguneratzea. Hala, mozioan esan bezala, hondakinak kudeatzeko legeriak asko aurreratu du azkenengo urteotan, eta gainera helburu handizaleagoak eta zorrotzagoak ezarri ditugu, zorionez, noski. Hala eta guztiz ere, eta emandako aurrera pausoak gora bera, eta noski aitortzen dutala izan dela. Adibidez, aurrera pausoak egon dira organikoaren tratamenduan, Bizkaiko Foru Aldundiak ezarritako konpostaje plantarekin bezala ze. Eta horrez gain, garbi gertuz instalatu dira, zifra batzuk onartu dira, eta ematen du horrek birziklapena bultzatu duela. Lehen, garbiguneran ematen genituelako, baina aurrapenak dauden horren, helburuak oraindik ez dira bete. Uztailean, Ocio Andereak prentsa ohar bat argitaratu zuen, esanez, Getxon gaikako bereizketa 130 ingurukoa dela. Hala eta guztiz ere, udalak ezarritako helburua zen 150koa, beraz, apur bat urrun gaude oraindik ere suabe esatearren. Gainera, Europako araudiak 2025erako sartzen du 155ko helburua bereizketari dagokionez, jatorrian bereizteari dagokionez. Beraz, apur bat urrun bagaude, eta hori aitortu beharra dago. Noski, galdera da, nola handituko dira 100 horiek? Eta gero, batzordean ikusten dugu, uralita zati bat daramala urtebete boluen, edo nola motibatuko ditugu herritarrak, erantzunkideak izan daitezen horrelako gauzak gertatzen badira, galdera horiek, erantzun beharko lirateke ordenantzan. Uralitaren agin ez zaizue gustatzen, baina guri ez zaigu gustatzen kutsatzailea den zeo zer hor egotea botata. Eta gero tasen kontua dago, hori beti da konplexua, aipatzen eta kudeatzen, baina orain datu bat eman da, nik ezagutzen ez nuena. 118ko desfasea dago udal gobernuaren aldetik, eta guri esan ziguten, egungo tasek, zerbitzua osorik hartzen zutela, beraz, argitu beharko dugu. Argitu beharko dugu hori ala den, baina egia bada gobernu taldeak esaten duena, tasak, egungo tasek zerbitzua betetzen dutela, egungo gara betetzen legeak esandakoa, eta ez litzateke beharrezkoa izango, tasa handitzea, baina beharrezkoa izango litzateke, tasa egokitzea garai berrietara. Batetik progresiboak izan beharko lirateke tasak, baina horrez gain, garrantzitsua da kontuan hartzea zenbat hondakin botatzen duen herritar bakoitzak, eta teknikoki hori zaila da, badakit, baina beharrezkoa da. Horrez gain, beharrezkoa da saritzeko eta pizteko hondakinen kudeaketa eta birziklapena. Beraz, ondo iruditzen zaigu tasak berritzea. Eta ez dugu uste, berritze horretan, bidezkoa denik, errekargu bat esartzea guztioi. Berriro esango dut. Egokitu beharra dago garai berrietara. Eta helburu horretara, helburua da birziklapena eta murrizketa saritzea. Eta azkenik, aipatu nahi dut foroa. Parte hartzeko foro bat zen, eta ez dugu gehiago jakin horren inguruan 2019tik. Ados gaude?
ordenantzen aldaketa egin behar dela denboraz, baina hondakien foroa izango litzateke espaziorik egokiena horrelako prozesu bat abiarazteko, baina ez dakigu ezer horren inguruan. Díaz Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, la ley 7/2022 7/2012 legeak hondaki buruzko araudia esartzen du ekonomia zirkularrerako eta bertan esartzen da tokiko administrazioen eskumena ordenantzak eguneratzeko. Hori guztia hondakinen kudeaketaren inguruan. Hortaz, eztabaida lege kontu bat da eta bete behar da. Legeria 2024ko urtarrilean udalerrien federazioak ordenantza eredu bat planteatu du hondakinak biltzeko termino hauetan. Eta denok dakigu berria dela gai hau. Eta egokitu beharra dagoela, hala da, besterik gabe. Jakin badakigu, Getxon lan egiten ari dela, beste udalerri guztietan bezala, horretan lan egiten ari gara. Eta beharrezkoa da, lantzea hondakinak kudeatzeko ordenantza berria, araudi guztia betetzen duena, Europakoa, Estatukoa eta Bizkaiko Foru Aldundikoa, baita Eusko Jaurlaritzarena ere. Esan beharra dago, eredu batean lan egin dela orain arte, eta helburu hori bete dela, edo arrakastatua izan dela. Hala, jatorrizko bereizketa datuak onak dira. Erreferenteak gara kontu batzuetan, eta jarraitu behar dugu hobetzen, eta hori egingo dugu. Ez gaude ados katastrofistak diren ikuspegiekin, naiz eta hemen horrela planteatu diren. Guk konfiantza daukagu, epeetan daukagu konfiantza, eta arloak esarritako lehentasunekin ados gaude, eta konfiantza daukagu aurrera egingo delako, modu parte hartzailean orain arte bezala. Horregatik gure boska abstentzioa izango da. Lorza jauna. Sí, gracias, alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Lehenik eta behin, nik ez dut esango, ez denik zaharra. Ordenantza baina kasu desberdinak daude. Ordenantza asko ez dira heltzen, baina helduko dira, ez dakit. Ikusiko dugu. Baina horrez gain, ezin dugu esan, horregatik ez garenik betetzen ari gainerako araudiak hondakinen eremuan. Hala, aurreko kontratuan zuek asko izan zenuten esateko 2018an hitzartu zenuten azkeneko kontratua, baina horrek ez zuen funtzionatu eta desastre hutsa izan zen. Hala, atesateko sistema esaren nahi zenuten beste kurrentzia batzuen artean, eta esan aldi zuet greba bat izan sustatu zenutela eta askok pairatu genuela eta oso gogorra izan zela. Zuk zeuk aipatu dituzu egindako hobekuntzak. Eta esan beharra dago, hobekuntzak egin direla ez zuen akordioari esker, baizik eta gurekin egindako akordioari esker. Hemen, haua betetzen zaigu, txaburrentasari buruz, eta esaten duzu ez direla igo behar, eta egitan, kudeaketa onari esker lortu dugu, zaborren tasa geldiaraztea, aurten geldiarazi da, eta urrengo urterako murriztu dela lortu dugula aitortu behar da. Eta hori guztia lortu da Alderdi Popularrarekin egindako akordioi eskera, eta guztiz ere gainerako udalerrietan, gaur egun, igoerak baina ez ditugu ikusten, eta posten naiz, zuek aitortu duzuelako, asko betu dela, eta norabide honean goazela. Begibiztakoa den bezala, hori ezin da egin, egun batetik bestera eta denbora laburrean, denbora behar da horretarako. Eta ekonomia zirkularra sari zaretenean, ni ez nago oso jarrita, edo ez nago oso eguneratuta horrelako azpiegituretan, baina kudeaketa asko ikusten ari gara, larraina zubin, eta nik uste dut, horiek balioan jartzen dutela zer nolako esfortzu egiten ari dena ekonomia zirkularrean eta hondakinen kudeaketan. Hala eta guztiz ere, nik atzo begiratu nuen zer nolako lan egiten ari diren zuek kudeatutako udalerrietan, eta benetan esan behar dut ez dudala ikusi. Beraz, agian zuek gure eredua eraman beharko zenukete beste leku batzuetara, badakit asko dagoela egiteko, zuek esan zenuten bezala, baina ados egongo zarete asko betu dela. Eta bide honean goazela horregatik, nik uste dut aurka bozkatuko dugula, zue mozioaren aurka. Eskerrik asko.
Ocio Anderea. Bai, eskerrik asko alkate andrea. Bien, desde el equipo de gobierno somos plenamente conscientes. Gobernu taldetik jakitun gara oso garrantzitsua dela hondakinak kudeatzea. Deskarbonizazio eredu baterantz eta mugikortasun jasangarriko eredu baterantz joteko. Eta horregatik neurriak garatu izan ditugu ekonomia zirkularrarekin bat eginez eta berriki onartutako araudiekin bat eginez. Horretarako daukagu Europar Batasunaren zuzentaraua, 7/2022 legea eta foru araua 2/2024 plan integrala onartzen duena hondakinak kudeatzeko tokiko eremuan. Gogorarazi behar da, 22ko legea dela Europako legeriaren transposizioa eta segimendu taldea, zuek parte izan zarete, zirriborro bat egin zuela. Naiz eta prozesu hau geldiarazi zen Europako zuzentaraua indarrean sartuko zelako eta 22an transposizioa egingo zelako. Naiz eta oraindik ere datuak ez dauden, getxo erreferentea da jatorrizko bereizketan eta guk aktiboki entzuten ditugu herritarrak. Eta gainera jakitun gara herritarrek esfortzu egiten dutela eta haiek dira protagonistak jatorrizko bereizketa egiten dutelako izan ere. Getxo, batez bestekotik gora dago Bizkaian eta erreferentea da kontzientziazioan dentsitate altuko hiriguneetan. Eta, naiz eta 2025ko helburutik urrun gauden, bagoaz leku honetik. Izan ere, 2023an kartoiaren bereizketak 17% gainditu zuen bitartekoa eta beira 13%. Bide batez, 2024ko datuak ditugunean publiko egingo ditugu, argitaratuko ditugu eta gure araudia eguneratzea baterako eta denon helburua da, baina modu zorrotzean eta egin behar dugu beti tokiko eskumenak betez. Eta prozesu horrek jarraitu behar ditu ezarritako prozedurak, beti ere bermatuz herritarren parte hartze eraginkorra eta egituratua. Zentzu horretan, kontsulta publikoa mekanismo klabea da, iritzi guztiak jasotzeko eta ezagutzeko ekarpen guztiak horrela, araudia behar bezala egokituko da. Eta goiz eginez, ziurtatzen da arauketa aukera guztiak eskuragarri daudela eta hasierako onarpena baino lehen egingo dela. Gobernu taldeak helburutzat du ordenantza aldatzea, garai berrietara egokituz. Prebentzioa sustatuz eremu horretan eta gainera ordenantza fiskala berrikusiko da eta horrekin batera egin beharko da eguneraketa ikuspegi bateratua ziurtatzeko alderdi guztiak modu orekatuan ezarriko dituena. Prozesu hau sartu beharko da foru arauan eta hondakinen ordenantzarekin bat eginez. Beti ere Europar Batasunak ezarritako helburuei jarraiki. Kontuan hartuta maila tekniko handia eskatzen duela gai honek, aztertu dira praktikarik onenak. Arrakastaz zehaztutakoak edo esarritakoak beste eremu batzuetan, ikusteko zein den egokienak getxorentzat. Horrela, erabakiak har ditzakegu modu arrazoituan eta zentzudunean. Eta prozedura horietatik abiatuta lantalde horiek sortuko ditugu zeinetan eragile guztiek aukera izango duten parte hartzeko eta ekarpenak egiteko araudi berria esartze aldera eta sortze aldera. Ikuspegi honek aukera emango digu esartzeko hondakinak kudeatzeko eredu jasangarriagoa, oinarrituta egongo dena evidentzian eta herritarren ekarpen guztia jasoko dituena. Gure abstentzioak, gure konpromisoa erakusten du gai honekiko, baina beti ere bat eginez administrazio desberdinen ikuspegiekin eta arabekin. Eta gobernu talde honek egindako lanarekin bat etorriz. Mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek. Yo la verdad a veces cuando escribo las... Batzuetan, saiatzen naiz lortzen akordioa, eta saiatzen naiz interes alderdikoiak alde batera uzten. Eta gero ikusten ditut hitzaldi batzuk ulertzen ez ditudanak. Ez dakit EAJaren
Eta gure hitzaldiaren arteko aldea zein den. Pero se trata de abstenerse. Bueno, Baina, abstenitu nahi duzue, bale, oso ondo. mucho el PP del que hablaré luego. Horretan aditua da Alderdi Popularra, eta horri buruz gero hitz egingo dut, baina irakurri legea. Legeak hitz egiten du bat esateko zerbitzuari buruz, eta ez guk. Beraz, Cuando se hacen discursos para hitzaldiak egiten direnean justifikatzeko justifikazina dena komeni da, esatea zertaz ari den, edo jakitea zertaz ari den. Eta Elkarrekin Podemosekoari, besterik gabe, hau esan nahi diot. Inork ez du proposamen hau sartzen 2018ko akordioaren baitan. Aipatu dugu hori adibide bezala. Orduan, adostu ziren zenbait kontu, islatuta daudenak proposamen honetan, eta islatuta zeudenak jada 2018ko araudian. Hori da adibidea, besterik gabe. introducido una serie de cambios legislativos y el último es la aprobación del plan de reintegración. Eta bueno, hondakinen barrevalorizazio plana ere hor daude. 2024ko abendukoa. Alderdi sozialista esaten ari da gauzak garaiz egiten ari direla, baina denboraz. 2022koa da legea. 3 urte pasa dira. 3 urte. Epe hori apirilera bitartean daukagu. Eta gero zer? Beraz, kontutan izan, pasaden mendeko araudiarekin ari garela. En cualquier caso, Edo nola ere... bueno, tampoco me preocupa. Bueno, ez nauk eskatzen ez da ere, Bueno, Alderdi Popularrak esan nahi baldin badigu Que las medallas son suyas. bereak direla medaiak, ba, tira, ordenantza egiten bada, eta modu parte hartzaian egiten bada, eta, bueno, helburu guztiekin bat etorrita, Será bien que se pongan las medallas y que le... ondo irudituko zaigu medaia jartzea, eta solapan sartzea. Baina jarri digun adibidea, ba, bueno, araudiak dionaren kontra doa, ezin da hondakinen tasa jaitsi. Basuras, incluido la venta de residuos. Hondakinen salmenta barne hartzen duen tasaren kasuan, 2025ko aurreikusia, 6.200.000ko diru sarrerak aurreikusten dira. 6.200.000. Zehazki. Costos de la recogida, tratamiento y tratamiento suman 7.600.000. 6 milioi eta piku kostua bilketarekin. Ezin da tasa gehiago jaitsi. Horrela ezartzen duelako legeak. Pues se analicen. Lo que se puede... Baina diskurtsoak egiten direnean aztertu behar dira. Zer egin behar dugu? Azken finean berrorientatu. Eta erreziklatzen duenak, ba bueno, gutxiago ordain dezala. Eta azkenean, kontenedore marroian sartzen duena dena, horrek gehiago balio dezala. Beraz, berriro diot, matizazio hauek gutxi gora bera, garrantzitsuena da hau guztion artean egitea. Izan ere guztion artean egiten dugunean, bakoitzak bere partea egingo du, baina kontzientziazioa areagotuko dugu. Eta, a ber, gobernuak egin nahi badu eta beste medaia bat jarri Alderdi Popularraren eta PSOEren bezala, ba ulertzen dut, ba 2022 urterako ez utzi da gero ez esan emaitzak ona direla, azkenengo datu diotenean 36a, zuk esan dozu paperezko birziklapena, 110 iritsi zen guztizkoa kontutan hartun da. Eta udal egunean, azkeneko datuak 2017koa dira. Beraz, borondaterik onenarekin ari gara esaten guztion artean egin behar dugula, ez da horren zaila. Algunas cosas, pero vamos a hacer entre todos. Guazen guztion artean egitera. Beste norbaitek? Ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontrakoak, Partido Popularra, abstentzioak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Eta honekin batera 14. puntura pasatuko ginateke. Benito jauna. Gracias, alcaldesa. Procedo a leer la moción. Mozio irakurriko dut. Moción para sobrebajar el precio de la vivienda en Getxo.
Gure udalerriko etxe bizitzen prezioari buruzko azken datuen arabera zenbatekoak kezkagarriak dira berriz ere. Prezioa jaitsi edo mantendu beharrean igotzen jarraitzen dute. Fotokasaren alokairuko etxe bizitza Espainia 2024an azken txostenaren arabera, Bizkaian getxon igo dira gehien prezioak, 7,8 gehiago. Udalerrian metro kuadroaren batezbesteko prezioa 4,83 euro metro karratuko da. Idealistak, igezin enbestatari batek sektoreko merkatuaren portaera aztertzen du eta 2024ko abenduan getxoko alokairuaren prezioa aurrek urteko hilabete berarekin alderatuta 5,3 igo zela adierazi du. Igezinen salmentaren prezioari dagokionez aldi horretan 3,9 igo zen. Bestalde, Eusko Jaurlaritzako alokairu merkatuaren estatistikaren 2024ko bigarren hiruhilekoko datuak ikusten baditugu, getxotarrek 929 euro ordaindu zituzten batez beste Bilbo metropoli deneko gainerako herriek baino 18,5 gehiago, azken finean ere. Datu horiek kontrastatzen dira beste datu batzuekin. Izan ere, prezioen jaitsierak bizitegi merkatuko eremu tentsionatuak denbora batez funtzionatzen ari diren udalerrietan erkatu dira. Zehazki 2024ko urrian Kataluniako Generalitateak urteko bigarren hiruhilekoko datuak argitaratu zituen eta datu horien arabera eremu tentsionatu deklaratu diren udalerritako alokairuek behera egin dute. Joera hori errepikatu zen iazko hirugarren hiruhilekoari buruzko datuetan. Ez dago aitzakiarik, gure udalerrian etxe bizitzaren prezioa etengabe igotzea eten behar da. Del precio de la vivienda en nuestro municipio. Ez bada egiten, gure auzokoen bizikalitate oztopatzeaz gain ondorio demografiko eta ekonomikoak ere egongo dira. Azkenik, gure udalerrian bizitegi merkatuko eremu tentsionatu deklaratzeak udalerri honetako urrengo hirigintza eragiketetatik lortuko den lurzoru ondare publikorako lurzoru libre guztia etxe bizitza sozialak edo zuzkidura etxe bizitzak eraikitzeko eta kudeatzeko erabiltzera behartuko du. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu Getxoko Udalbatzari. Azaldutako datuak ikusita, Getxoko Udalak etxe bizitzaren prezioa jaisteko neurri posible guztiak hartuko ditu. Bizitegi merkatuko eremu tentsionatu deklaratzea barne. Horretarako justifikazio memoria bat egingo du etxe berriak sortzeko eta bertako biztanleriarentzat etxe bizitza nahikoa ez hornitzeko arriskuan oinarrituta eta etxe bizitza legeak horri buruz ezarritako jarraibidari jarraituko dio. Bien, volvemos a traer a este... Berriro ere, osoko bilkura honetara dakargu Getxoren arazorik handiena. Etxe bizitzarako eskubidea. Berriro diogu, zoritzarrez, eta esan barra dago, egoera berdina delako, egoera kezkagarria delako, eta etxeak alokatzeko zein erosteko prezioak oso altua dira. Eta arestian askotan, eztabaidatu badugu ere, pentsatu dugu berritasun asko daudela mahai gainean eta kontutan hartu behar direla. Eztabaida honetan. Batzuk, ezagutu izan ditugu aste honetan. Esate baterako, jakin izan dugu, epaitegi konstituzionalak behin betiko baztertu duela alokairuaren topea. Inkognita bat zen, hori egitekoa zen, hori jakitza gertatzen zitzaigun, errekurtso konstituzional asko egon dira tartean, etxe bizitza legeari aurkeztutakoak eta sententzia hau, legearen aldeko sententzia honetan, duda guztiak entzen ditugu jada, ezta, inseguritate juridikori baztertuta geratzen da. Beraz, argumentu hori jada deskartatuta geratzen da. Bestetik ikusten dugu hainbat eta hainbat udalerri direla, jada, zentzu honetan aurrera egiten jarraitzen dutenak. Errenteria esate baterako Euskadiko lehenengo udalerria bihurtu da, eremu tentsionatuak deklaratzen eta boen argitaratzen. Donostia Pirilan egingo du eta Barakaldoren kasuan ere Bizkaian alas egingo da. Bere lanak egin dituzten udalerriak dira eta Laster figura horri esker alokairuaren prezioak mugatu halko dira datozen urteetarako, lege estatal honetan jaso bezala. Beraz, zentzu horretan urgentea iruditzen zaigu getxoatzean ez geratzea, getxok ezin du permititu hori. Beste birritan ere debatitu izan dugu, Eusko Jaurlaritzaren txostenetan ez da esaten getxo balizko udalerri izan daitekela, baina horrek ez du esan nahi
udalak bere txosten propioak egin ezin dituenik. Gainerako errekisitoa konprobatzeko. Ezinbestekoa da, inoiz baino gehiago lehen esan bezala. Hainbatetan, Generalitateak emandako datuei erreparatuz gero, esaterako. Esaten da, kasuen 169an, hileko kuotak 1,5 jaitsi zirela lehenengo 3 hilabetean. Kasu batzutan, Kornellà de Llobregat daukagu, kasu bezala hor, 1,7 jaitsi ziren lehenengo 3 hilekoan. Eta tendentzia hau ere konfirmatu izan da gerora. Alokairua duela urtebete, baino basoagoak baitira. Bestalde, beste leku askotan prezioak 6,1 jaitsi dira topea aplikatu estenatan. Beraz, beste toki batzutan funtzionatu badu eta martxan jarri badute zergatik getxon ez. Eta berriro diot, Kataluniako datuek ere zer erakusten dute. Pisuen eskaintza ere, kontutan hartu behar dela, eskaintza hori azken finean pisuek alokatzeko ordez tenboradako alokairurako edo turismorako alokairu bihurtzen ari da. Eta horrek pentsatzera eraman behar gaitu, etxebizitza turistikoaren arazoan oraino iritsiko den. Getxorentzat azken finean arazorik handiena da, ikusi dugulako gero eta lizentzia gehiago ematen direla modu deskontrolatuan. Azkeneko aste honetan bertan jakin izan dugu Azpeitiko udala izango dela lehengoa etxebizitza hutsari tasa bat jartzen, kontsumo datuen arabera egingo dute eta benetan espero dut funtzionatzea eta trabarik aurkitzen espadute, benetan espero dut, horiek konpontzeko gai izatea. Izan ere, hauze da uste dut ez duguna aurkitzen udal honetan, ez da? Borondatea, martxan jartzeko borondatea, gora berak egon arren. Eta, askotan posible da, arazo teknikoak egotea, baina martxan jar daiteke, zalantzak argi daitezke, eta aurrera jarraitu. Zoritzarrez hori da aurkitu ez duguna. Zalantzari gabe etxebizitzaren prezioa regulatzea, jaistea ez da bat ere erraza, ez da neurri bakar baten frutua izango ez da ere, baina gauza garrantzitsu bat komentatu nahi dut. Mozio honetan proposatzen dugun neurria ez da inkompatiblea inondik inora ere udal gobernua proposatutako neurriekin. Eta horregatik oso garrantzitsua da hausnarketa bat egitea eta berriro diot ezin gara atzean geratu etxe bizitzarloan. Díaz Anderea. Eskerrik asko. Guztiok dakigun bezala, gure lehentasunetako bat da. Alderdi sozialistaren lehentasunetako bat, eta lehen esan bezala, arazo hau ez zaigu guri bakarrik gertatzen, hainbat herri handitan ikusten dugun egiturazko arazoa da. Eusko Jaurlaritzak argitaratutako datuen arabera, 2024 bitartean, 30.000 etxe bizitza berri erregistratu dira alokairu erregimenean, fiantzekin, 82.787 etxe bizitzatik. Hau da, 173ko hazkundea egon da, 6 urtetan. Egia da, arauz, etxe bizitzetan hori egin behar zen, hitzarmen bat, sinatuta batzuten, alokairu hitzarmen bat, baina 2015etik aurrera. Baina datu hauek erakusten dutena da, etxe bizitza merkatuan alokairua gora egin duela, oroar mantentzen dela behar izana, aurrek urteekin alderatzen badugu, baina horrek ez du esan nahi arazoa konpondu denik. Eta getxon gutxiago. Baina egia da diskurtso katastrofita batzuetatik haratago joan behar dugula, alderdi sozialistak eta beste batzuek diskurtso horiek erabili dituztelako, eta datuek azken finean esaten digute, gorakada bat egon badagoela. Bai esan behar dugu azken finean hobetzeko margena dagoela, laguntzeko jabe txiki hoiei beraiek ordain ez ditzaten,
ondorio hauek. Hala eta guztiz ere esan behar duguna baita ere etxe bizitzaren prezio altua horrela dela demandak oferta gainditzen duelako. Zer gehiago? Kontutan izan behar dugu baita ere, jada ez dagoela solarerik ia, oruberik hobeto esan da, eraiki ahal izateko. Eta etxe bizitza tipologia desberdinen arabera jarduteko margina murrizten du horrek. Eta zuzen ere hori zeda planteatzen dena, oro har, egia da, lehentasuna ematen zaiola etxe bizitza babestuari, eta Elkarrekin Podemosen neurriari erreparatuz gero, merkatu tentzionatuaren kasuari erreparatuta, kontutan izan behar dugu aplikazioaren arbitraritatean erortzerik ez dagoela eta legeak ematen digun horretara mugatu behar gara. Badakigu, alokairuko prezioak beste udalerri batzuetakoa gainditzeak, eta hori hala da, ez dela arrazoi nahikoa merkatu tentzionatu izendatzeko. Esate baterako batez besteko alokairua kontuten hartzen da, ekuazio bat egiteko, eta oroar getxok 50% baino gehiagotan salbatzen da del precio del alquiler. 50%gatik, margin horregatik salbatzen da gainerako adibidekin konparatuta. Oso garrantzitsua da hori kontan izate ikusteko gure udalerria zein egoeratan dagoen. Eta gero, berriro diot, norbaitek zikindu nahi badu errealitatea, relato fiktizio batekin, esanez, alokairun merkatuan etxe bizitza gehiago daudela, eta zergaiti dute inseguritate juridiko bat. Jabek hori desmentitu behar da, datuek ala egiten dutelako, eta esan beharra dago, baita ere parkearen mugikortasun txikiagoa dagoela, estabilitate handiagoa dagoelako, eta zergaitik, oso aldaketa garrantzitsu bat egon zelako, udalerrendamenduen kasuan, eta horrela, segurtasun juridiko handiagoa izan dezakete jabeek eta inkilinoak baita ere. Ziruditzen zaigun, oso ondo dagoela, lehenengo pauso hau ematea, oso garrantzitsua delako abastezimientoa hitz egitea. Ezinbestekoa da baita ere ulertzea, etxe bizitzaren defizita, etxe bizitza eginda konpontzen dela eta oso garrantzitsua dela jakitea zein behar izan ditugun. Momentu honetan erronka handia da, guztiok dakigu, neurri guztiak dira beharrezkoak, oso argi izan behar dugu hori, azken finean guztiok elgaitezke, konklusio guztietara, baina 3.800 pertsonatik gora daude etxe bizitza babestua behar dutena gure herrian, eta etxe bizitza hutsa mobilizatu behar da, bai, nola ez? Aldugu neurrian. Hay grupos municipales que están negando esta realidad y también es una necesidad. Udal gobernu batzu badaude, necesidade hori ez diotenik jaramonik egiten eta egin beharko zaion nolabait. Larrakoetxea Andrea. Bai, eskerrik asko. Etxe bizitzaren merkatuan esku hartu behar da. Hay que intervenir en el mercado de la vivienda. Hala egin behar da, esan genuen. Esatean jarraitzen dugu. Elkarrekin Podemosek aurkezten duen mozioan datu eguneratuak azaltzen zaizkigu, larriak direnak. Eta bagenekien egoera ezela hobetuko, bagenekien egoerak okerrera egingo zuela. Izan ere, hemen etxe bizitza negoziora bideratuta egon da, eta dago. Hemen ez da egon etxe bizitza politikarik, hemen politika inmobiliarioa egon da, eta argi dago egoera ez dela berez konponduko. Inbertsio fondoak, lobiak, garapen inmobiliario basatiak, fiskalitatea, dena dago antolatuta gutxi batzuen negozioa mantentzeko eta etekin ekonomikoak ateratzeko. Mozioari dagokionez, onartu behar dugu indefinizio puntu bat sumatzen diogula. Tomar todas las medidas posibles para bajar el precio de la vivienda. ¿Eso qué es? Porque, ojito. Izan ere kontuz ibili behar da, pelikula ikusita daukaguera. Orain ezin da izan eraiki etxe bizitza soziala. Baina gehiago ditugu utzik eta hauekin hasi gaitezke, etxe bizitza hauek mobilizatzen. Izan ere, etxe bizitza publikoak bai, noski, soluzioaren parte dira, baina urteak behar dira ere, hauek eraikitzeko, eta eskuartean daukagun egoerak konponbideak behar ditu orain. Beraz, epe motzean daukagun aukera bakarra merkatuan esku hartzea da.
Hala ere, bat gatoz mozioaren ideia nagusiarekin, alokairuaren prezioak mugatu behar dira, jasanezina da, eta estatuko legeak hobetzeko daukan guztiarekin gune tentsionatuen aukera irekitzen du, eta honekin batera merkatuan interbenitzeko aukera. Aprobetxatu dezagun. Aprobetxatu dezagun baldin eta benetan etxebizitzaren arazoari irtenbidea eman nahi badiogu. Eman diezaiogun aukera bat gure herriari ikusi dezagun ze aukera dituen gune tentsionatu izendatzeko, auzoka, barrutika, zonaldeka, baina ez gaitezen besoak gurutzatuta geratu, a la espera de la panacea de ese Plan General de Ordenación Urbana, quedará solucionado. Aporrek ez du guztia konponduko? Zer gertatuko da 15 urte barru, gazteak hain gaztez garenean? Entzun dugu lursail publikoen inguruan hitz egiten, eta aste honetan bertan ere, Deniz Itsasorekin batera auki dugu gurean alokairu sozialeko etxe bizitza berri batzuk bizitatzen. Ondo, orain jarri zarete horretan ematen du, gure ustez gutxi eta berandu, oso berandu egi. Eta bueno, denborarekin ikusiko dugu hau, ia marketing hutsa den, edo azkenean lortu dugun PNV-ek eta PSek ulertzea hamarkada luzetan egin ez den lana behingoagatik egin behar dela eta etxe bizitzaren egoera eskutik alde eginda dagoela jadanik ez dela sostengarria. Esan bezala, mozioa apur bat nazia iruditzen zaigu definizio falta horregatik, baina bat egiten dugu tesi nagusiarekin, beraz, noski gure babesa edukiko du. Eskerrik asko, Deniz Itsaso lehendakaria etorri zen ere bai, Bai, eta ni bai egon nintzen. Eskerrik asko. Zorria lekerik jauna. Muchas gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea, eta egunon. Bueno, 2023ko irailean egin zen bezalaze eta osterago ere egin den bezalaze berriro, eremu tentzionatu ez hitz egitera gatoz. Guk badakigu zer nolako arazoa suposatzen duen. Hortxe daude zifra guztiak gainera. Alokairuen prezioak hortxe dago dena. Eta guk uste dugu arazoak okerrera egingo duela gainera. Etxe bizitza legea honetzi zenetik alokairuko etxe bizitzen eskaintza 17% disparatu da nazio mailan. Alokairuko prezioak 17%tik gora egin dute. Eta gainera gelakako alokairua agertu da. Los bulos... 7 urtetatik ez da gero egon bestelako aldaketari, baina gero buloak hortizik datoz. Sektore inmobiliarioak zer esan du? Lehen pisu bat alkila albazenu eta orain... Eta orain logela bat bakarrik... No es una sorpresa, puesto que es lo mismo caso... Logela bat bakarrik alkilatu alba da, ez da sorpresa bat, hau beste leku batzuetan ere gertatu delako non antzineko, antzeko neurriak jarri diren eremu tentsionatuak izan arren. Oroar kopiatu nahi da Katalunian egin dena. Eta beti diogu kopiatzen badan, kopiatu beharko direla ideia onak eta ez hainonak ez direnak. Izan ere... Está por un organismo público. Erakunde publikoak egoten dira, da kasu honetan Kataluniaren kasuan ere horrela da. Erabakien atzan eta Elkarrekin Podemosetik ere esan dute, ez da, ikusi dute eremu tentsionaturik ez dagoenean alokairuko kontratuek gora egin dutela, eta eremu tentsionatuen kasuan behera. Orain esango digute etxe bizitza turistikoengatik zela, baina kontua da, kontratu gutxiago daudela, eta hasierako testuan Elkarrekin Podemosek esaten duenez, fotokasaren datuak erabil daitezkela prezioa kritikatzeko, badakigu bai oso prezio altuak direla, baina fotokasaren iturri hori jarraitzen badugu esan dezakegu 100 metro karratutik berako etxe bizitzen alokairua Kataluniako hirietan igo dela. Bartzelona 10,11, Figueras 5,54, Sabadell 9,75, Granoller 1,13.
Reus, 26,28 fotokasoko datuek esaten badute Getxoren egoera oso txarra dela, fotokasako datuek zer erakusten dute. Katalunian eremu tentsionatuetan bizitzea askoz garestiagoa dela. Eta beste datu bat. Honekin ez garari definitzen etxe bizitza politika ez hori ze. Udal honek egin duen gauzarik onena da kanona ez aplikatzea eta eremu tentsionatuak ez aplikatzea, besterik ez. Lubez de Llobregat eta Bartzelonan da garestiagoa, Getxon baino, garestiagoa Lokairua. Kontua da urteko azken hilabeteetan, eremu tentsionatu izendatu dela Lubez esate baterako. 2024 urrian eta Bartzelonak azaroan. Aipatzen da testuan, idealistaren datuen arabera, eta Elkarrekin Podemosek oso ondo egiten du horiek kritikatzen, alokairuaren prezioa 2024an 5,3 igo da. Tarte horretan bertan, Bartzelonan, eremu tentsionatuak 13,12 igo dira, eta iraiaz geroztik 4 inguru. Beraz, datu hauek ezagutzen dute eremu tentsionatuak izan arren, prezio gora egiten jarraitzen dutela. Uste dugu, bukatzeko diogu, gure ikuspegitik, lankidetza publiko-pribatuaren bitartez hobetuko dela kontua. Espero dugu apoak erantzutea etxe bizitza sozial hauei, eta neurriak aplikatzea okupazioaren aurka egiteko. Eta ez penalizazioak egoteko, jabeentzat horregatik guk oroar, ezezko botoa emango diogu mozioari. Gu bai nahi dugu prezioa jaistea, baina uste dugu horrela ez dela lortuko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Muchas gracias. Egunon berriro, y Jauna. vaya por delante. Egunon berriro ere, lehenik eta behin. Asko gustatu zait, denak hitz egiten entzutea apoari buruz, hori lehenik eta behin. Euskal Etxebizitza legeak aurrera egin ahala eta estatuko legeek aurrera egin ahala, ikusten dugu konbentzitu nahi gaituztela oso zoragarriak direla araudiak. Gehienetan analiziak egiten dituzten naizetaz diren objektiboak eta erdiegiak esaten dituzte eta gezur osoak bezalakoak dira. Hori Elkarrekin Podemosek esandakoaren harira. Eta adibide asko daude hori erakusten dutenak, estatuko legeari dagokionez. Kataluniako kasuaren narratiba eginda eta Alderdi Popularreko bozeramaileak datu asko eman dizkigu, ni ez naiz sartuko datuetan. Donde nos cuentan con fuegos artificiales que... Zu artifizialekin kontatzen da, tentsioduntza zailkatutako gunei esker alokairua murriztu dela, baina egitan gertatu dena da alokairu eskaintza murriztu dela eta merkeenak baino ez dira eskuragarri geratu horregatik alokairuaren batez besteko prezioa murriztu da antza eta gehienak, alokairu gehienak denboraldirako pasatu dira. Nik uste dut, ez dela hori gertatu, etxebizitza turistikoekin hori oso zorrotz dagoelako araututa Bartzelonaretan. Nik irakurritakoaren harira denboraldiko alokairura pasatu dira turistikoak. Eta Elkarrekin Podemosekoari gogorarazi nahi diot, Euskal Autonomia Erkidegoan lurzoru guztiak erabil daitezkeela, lurzoru horiek etxebizitza publikoak egiteko erabil daitezkeela soilik edo suskidura ostatuak egiteko. Baita suskidura ekipamenduak ere ez da zehatza esatea tentsioduna dela Getxo. Ez da egokia hori esatea. Udal lurzoru guztia erabilia izan dadin etxebizitza publikorako. Eta akordio proposamenean zentratuta, danek esaten duzue, arauak aldatu behar direla. Estatu mailako legeak ez dituelako eman beharreko emaitzak. Eta barkatu, mikrofonarekin ari naizelako. Eta gainera, esaten da, nahieran alda ditzakegula arauak. Eta horrek arazo batera garamatza. Eta ados egon naiteke, Alderdi Sozialistako bozeramailearekin. Horrek berme juridikorik ezaren sentsazioa ematen die errentariei. Gaur egon naiteke gune tentsionatuan eta gero udal gobernuaren irizpide bategatik gerta daiteke ateratzea. Sentsazio hori ematen du. Eta
Talde politiko batzuek nahi dute zubialdi bat aplikatzea eta horren ostean arbitrariotasunaren arabera kanpo geratzea. Estatu mailako etxebizitza legea, lege guztiak bezalaxe, halakoa da, kafea egiten diren guztiontzat gerta daiteke, emaitzak asebetetzeko modukoak ez izatea leku guztietan, eta hori ez da aitzakia trampak egiteko solitarioari. Ez bada zuen gustokoa Getxok emandako erantzuna, bide batez, Eusko Jaurlaritzak aplikatu duela etxebizitza saila ez da susmagarria, eta ematen du nahi duzuela ustea legeak egiteari eta kafea egitea guztiontzat. Etxebizitzaren arazoa ez da berbera estatuko leku guztietan. Eta nire ustez, estatu mailako legearen arazorik handiena hori da. Eta amaitzearren iruzkinen bati erantzun nahiko nioke Alderdi Popularrari. Udal gobernuak ez ditu euskal legearen tresnak aplikatu kanona edo ibia bezalase, OHZ-eta, gure lana egin dugulako. Hau da, guk egin dugu gure lana. Hau da, aplikazioaren simulazio bat egin dugulako, eta ikusi dugulako ezinezkoa zela aplikatzea. Aztertu dugu eta behin baino gehiagotan esan dugu. Ez dakigu OHZ posiblea den edoen. Ez dakit zagertatzen ari den orain zaizki, baina askoitia eta azpeitia aplikatzen ari da OHZ-aren errekargoa eta orain kanona aplikatuko du zergatik. Ez duelako zertarako balio ibiak. Prentzan emandako zifrak alakoak badira, 500 etxebizitza baino gehiago badaude. 6.000 etxebizitzen artean, asko da, guk 33.000 ditugu eta 900 utzik. Duko bozeramaileak esan bezala, 900 baino gehiago, osea eski. Beraz, zifrak garrantzituak dira eta datuak oso garrantzituak dira eta OHZ-aren errekargoaren aplikazioak ez du erantzunik eman. Nahiz eta arazoa handiagoa den beste leku batzuetan eta orain saiatuko dira aplikatzen kanona, ikusiko dugu zer gertatzen den. Nik askotan esan dut. Zailtasunak daude kanona aplikatzeko. Zaila delako datuak ateratzea, datuen babesaren kontuagatik. Beraz, hortik aurrera, guk gure lana egiten dugu etxebizitza sailean, eta bai, noski aztertu dugu. Nire gustatuko litzaidake legek beste tresna batzuk ematea. Baita, lege horiek pentsatzea ere lurralde bakoitzaren individualitatean, eskerrik asko. Beste norbaitek, Benito jauna. Sí, señora alcaldesa. Bai, alkate Andrea, eskerrik asko. Ondo da, lehenik eta behin. Akordio proposamenean, esaldi hori jarri dugu, neurri guztiak etxebizitzaren prezioa murrizteko, eta hori esan dugu oso arrazoi simple bategatik. Naiz eta ez gauden ados udal gobernuak proposatutako neurriekin, etxebizitzarako APOA, errentarientzako eta jabeentzako diru laguntzak. Naiz eta ez gauden ados, onar dezakegu gune tentsiodunen zailkapena ona dela. Gure ustez, hori eraginkorra izango litzateke. Guk uste dugu hori bateragarria dela udal gobernuaren neurriekin. Beraz, gobernu taldeak nahi badu jarraitu bere proposamenekin, aurrera, ez gaude ados baina egin dezake, noski. Baina, hala ere, uste dugu, egin beharko litzatekeela azterketa gune tentsiodun zailkatzeko. Eta guk uste dugu hori posiblea dela eta oso onuragarria. Eta berriro ere esango dizut, González jauna. Kontua ez da neurriak aldatzea edo arauak aldatzea, ez egulako emaitza gustatzen, ez hori ze. Hitz egin dugun bezala, eta entzun duzun bezala, lege etxebizitzak aukera ematen dio udalari bere txostenak egiteko, eta txosten bat egin genezake auzoka. Ziur nago, badagoela auzo bat Getxon betekizunak betetzen dituela. Ondoko auzoa, Leioako auzoa, tentsio duntzat zailkatuko delako. Eta zuk hori badakizu. Beraz, ez egin tramparik eta izan zaitez zintzoa eztabaidan. Beraz, eskaintzaren murrizketari dagokionez, denboraldiko alokairuei buruz esandakoari erreparatuz, eta etxebizitza turistikoei buruz esandakoari erreparatuz, hori ala da. Baina hori ez du sortzen soilik gune tentsiodunen zailkapenak. Hori gertatzen ari da hiri guztietan. Getxo barne, gune tentsiodun gisa zailkatzen ez ditugun arren, hilero,
etxe bizitza turistiko gehiago daude, eta hori nahita ez gertatzen ari da. Eta noski hori konpondu behar dugu. Hala, Alderdi Popularreko bozeramaileak datu asko eman ditu, eta nik ere datuak erabili ditut, fotokasakoak eta idealistakoak, baina horrez gain erabili ditut beste erakunde batzuen datuak. Erakunde mailakoenak, adibidez, Generalitatearen eta Eusko Jaurlaritzaren datuak erabili ditut. Hala, aukeratu behar baditut, erakunden datuekin geratuko naiz. Konfiantza gehiago daukat Generalitateak emandako datuetan adierazteko murrizten ari direla prezioak. Eta, emandako datuei dagokienez, zuk ematen duzu datu bat lege onartu zenetik. Hori, emandako lehenbiziko datuei dagokienez, azkenik. Denok aipatu dugu apoa, bai, noski. Askotan aipatu dugu, ez gaude ados, baina kontuan euki behar duzue honako hau. Zuek eraiki nahi dituzue 3.000 etxe bizitza baino gehiago. Zer egingo duzue? Etxe bizitza gehiago jarriko dituzue, tentsioduna den merkatu batean eta puztutako prezioak dituen udalerri batean. Hori ez da optimoa, ez da eraginkorra ere. Hala, eraikitzen direnerako etxe bizitza horiek eta zalantzan jarri nituen zifra horiek, babes ofizialeko etxe bizitza beti dago, etxe bizitza librearen eraikuntzaren menpe. Al menos vamos a aplicar todas las medidas posibles para sacar cuanto más vivienda posible. Aplikatu ditzakegun neurri guztiak aplikatu behar ditugu, neurri guztiak aplikatuz, eta alokairuen prezioak murriztu behar ditugu. Beraz, ez da bata edo bestea. Horregatik mozioan hitz horiek erabiltzen dira. Neurri guztiak aplika daitezke. Eta datuak hor daude. Funtzionatzen ari dira neurri horiek beste udalerri batzuetan. Beste norbaitek, Díaz Anderea. Bueno, como todas sabemos que es un reto enorme. Denok dakigu erronka handia dela, eta horregatik oso zaila da konponbideak komunak esatea. Legintza esparro bat dago, ez da soilik etxe bizitzakoa badaude beste batzuk aurrera pausoak emateko aukera ematen digutenak derrigorrezko kontuetan, eta kontu horiek tresnak ematen dizkigute. Eta bai, noski, ingurua barren arabera batzuk erabilgarriagoak izango dira, baina badaude ziurtasun batzuk, lehen esan bezala. Bai, utzik dauden etxe bizitzak mugitzeari. Egia da gure udalerriko ratioa ez dela beste batzuetakoa, baina gure ratioa kudeagarria da. Eta hori egin dezakegu neurrien bidez, pizgarrien bidez edo kanpainen bidez, baina zeo zer egin behar da. Beraz, zaila da legeriak eragina edukitzea, baldin eta ez badugu aplikatzen. Honetan ez dugu aurreratu. Bigarrenik, merkatu tentsionatuko guneak aitortzeari dagokionez. Errealitatera doitu behar gara. Erabilgarria da udalerri batzuetan? Bai, baina ez da aplikatu behar auzoetara, baizik eta udalerrietara eta barrutietara. Eta hori oso argi eduki behar dugu, ez baditugu argi. Tresnak ez du funtzionatzen. Eta etxe bizitza turistikoei buruz asko hitz egin da. Arautu behar zen eta egin dugu, eta horretan aurreratu dugu. Parte txiki bat delako, baina eragina duelako. Eta udal laguntzei dagokienez, hobe dezakegu eta lankidetzen ari gaitezke Eusko Jaurlaritzarekin zentzu horretan. Bizigune programa beste udalerri batzuetan abian da, eta getxon horrek ez dauka funtzionamendurik. Errentaren batez bestekoa 1.400 euro baino gehiagokoa da. Beraz, ez da lekurik egokiena programa hori martxan jartzeko. Eta horregatik lankidetzan modu abiatu behar ditugu Eusko Jaurlaritzarekin horretan lan egiteko. Eta laguntzei buruz asko dago betzeke noski. Lan handia egin da, baina emaitzak txikiak dira, bai, noski beste zeo zer egin beharko dugu. Baina argi eta garbi, nondik joan behar dugu? Ba, eraiki behar ditugu etxe bizitza berriak, eta hori esaten dute datuek, eta behin baino gehiagotan esaten denean murriztu direla alokairuak, eta alderdi nazionalistak eta alderdi popularrak ere esan du faltsua da. Euskadin datuek esaten dute ez direla murriztu alokairurako etxe bizitzak. Pertsona batzuek gehiago pairatzen dute zaurgarritasun egoeran daudelako, eta hori hobetu behar da. Jabe txikiek ez pairatzeko zaurgarritasun egoera hori. Horre ikusi dira neurriak eta ez dute ondo funtzionatzen, eta hori egia da, eta esan beharra dago. Baina hala ere oso garrantzitsua da alokairurako etxe bizitzak edukitza. Beraz, diazaiogun gezurrak esateari. Fake bat da esatea murriztu direla alokairurako etxe bizitzak. Eta horren arabera
fotokasari buruz edo idealistari buruz hitz egin dezakegu, baina datuak errealak dira eta objektiboak dira. Eta gure helburua komuna bada, eta horri egokitu behar gatzaio. Eta mozioak hori eskatzen du lan egitea datuetan, eta horregatik guk alde bozkatuko dugu. Mila esker. Beste norbaitek? Barrakotxe Andrea. Bai, gu ere azkenean esaten ari garena da, etxebizitzarekin antolatuta dagoen negozioarekin bukatu behar dela. Eta etxebizitza politika onak egin behar direla herritarren mesedetara bideratuta egongo direnak. Azkenean oinarrizko baliabide bat delako herritarren bizikalitatea mantendu ahal izateko. Momentu honetan bi marko legal ditugu, Euskal legea daukagu, 2015koa, estatuko legea daukagu, biak erabiltzeko daude, eta 2015ean aipatzen den bezala etxebizitza eskubide subjektiboa denaren ideia, hori betearazi beharko litzateke. Eta horretarako guk esaten duguna da norabide aldaketa bat egin behar dela. Alokairu hainbat neurri jasotzen dituena, alokairu soziala indartu, prezioa kontrolatu, gune tentzionatuen aukerak esploratu, etxebizitza hutsak mobilizatu, etxebizitza turistikoak mugatu edo debekatu, diru laguntzen ideia hori ere berrikusi, alokairu sozialarekin aurrerapausoak ematen ditugun heinean, Jaurlaritzak eskubidea dauka babes publikoko etxeak lehentasunez erosteko, ondoren alokairu sozialan jartzeko. Hainbat dira hartu daitezkeen neurriak, baina norabide aldaketa bat eman behar da, eta hori da guk defendatzen duguna. Guk neurri hauek hainbatetan proposatu izan ditugu urte luzetan zehar, baina udal gobernuaren partetik ez dugu ikusi aurrerapenik ematen denik eremu honetan, dena uzten da etorkizuneko balizko horren esperantzan. Eta, orain arte, udal gobernuak egin duena izan da eraiki eta eraiki. Eta zer konpondu da, egoera aldatu da, ez, egoera hau ez da berria. Ez hemen ez inon, eta hamarkadak daramatzagu egoera hau pairatzen. Orduan, soluzioa batek ez badu konponbiderik ekarri, aldatu dezagun, probatu ditzagun beste gauza batzuk. Etxebizitza hutsen erregistroa 2018koa da. Urte batzuk pasatu dira. Ez daukagu interesik, jakiteko zeintzuk diren oraingo datuak. Kontua da, ia gogoa daukagun, ia asmoa daukagun arazoan irten bidea emateko. Eta borondatea badago, mugi gaitezen, bilatu ditzagun alternatiba berriak. Eta hori da esan behar duguna. Eskerrik asko, beste norbaitek? Ez? González jauna. Azken hitzartzearen amaieran esan dut, orain esan beharreko asko. Baina, aprobetxatuko dut, bigarren txanda hau, hausnarketa txiki bat egiteko etxebizitza legei buruz, eta bere neurri garrantzitsuenei buruz. Euskal legeak eta araudiak proposatzen zituzten elementurik garrantzitsuenak izango balira bezala, UHZ-aren errekargoa eta kanonaren errekargoa utzik zeuden etxebizitzei. Hala, UHZ-aren errekargoari dagokionez beste hitzartze batzuetan esan den bezala, bere efektua deusesa da. Ikus daitekeen bezala, Azpeitian, edo Azkoitian. Pozik aplikatu zuten duela 2 urte, eta esan dute da ez dutela jarraituko bere ibilbidea ezereza izan delako. Kanonari dagokionez, eta argi esango dut, jakin nahi dut, zer gertatuko den Azpeitian. Azpeitian aplikatuko dute, eta nahi dut ikusi zer gertatuko den. Aplikatzeko lehenik eta behin, utzik dauden etxe bizitzak aitortu behar dira, da, ziurtatu behar da, gutxieneko kontsumoak ez daudela eta gainera ez dagoela inor bertan erroldatuta edo ez dela egon azkenengo 2 urteotan gutxienez. Hala, neurri hauek bermatzaileak dira eta horiek guztiek etxebizitza hutsaren arazoari aurre egin nahi diote. Eta estatuko legeari dagokionez, marketing ariketa bat dela esan beharko dut. Eta gainera, garapen arbitrarioei irekitzen die atea. Eta gainera ez du berme orokorrik ematen. Ez, errentariei, ez jabeei. Eta hori gertatzen da?
arazoak gora bera. Eta beste askotan esan duen bezala, etxebizitza legeak partxeak besterik ez dira. Alokairuari arregiteko eta esateko zeo zer egiten dela. Etxebizitzarako sarbidea arazo bat da eta horri egin beharko zaio aurre eraginkortasunez, konpromisoarekin eta administrazio publiko guztien koordinazioarekin. Eta etxebizitza publikoaren eskaintza handitu behar da alokairuan eta entitate pribatuena areagotu behar da etxebizitza librearen eremuan eta honetarako. Eta beti esaten dudan bezala, etxebizitzari buruz hitz egiten dudanean, gure esku dagoen tresna da APOa. Esan dudan bezala lehen, planifikatzen ditu 4.000 etxebizitza baino gehiago, baina horietatik 3.000 baino gehiago dira babes publikokoak. Eta horiek bai izango lukete eragina eta horiek bai eskuartuko luketela merkatuaren presioan. Egia da badaudela neurri asko abian jar daitezkeenak, baina merkatuan zuzenean eskuartzen duena APOa da. Merkatu batean eskuartzen da produktua eskainiz eta merkeena eskaini behar da kasu honetan herritar gehienetzat babeseko edo etxebizitza publikoa alokairuan. Beraz, gomendatzen dizuet alde bozkatzea APOaren aurrean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak PS Euskadiko Ezkerra, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontrakoak Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste amaitutzat ematen dugu udalbatzar hau. Parkatu ez dakiten galdera edo eskaerarik badagoen, bai, Benito jauna. Eskerrik asko alkate Andrea. Duela gutxi. Bai. Aurrera. Duela gutxi, udaltalde guztioi esan zeniguten, edo esan zigun herritar bateko, eta nik ez dut ezagutzen, baina esan zigun herritar horrek, ohartarazi zigun herritar horrek, Sader enpresa jarriko dela portuan, Santurtziko portuan Sader kokatuko dela, esan zigun herritar horrek, eta kilometro eta erdira dago gure kostaletik Sader enpresa hori, edo egongo da. Beraz, kutsadura handia egongo da, zarata sortuko da, zaratarik agian ez, baina usainak igorriko ditu, eta haizeak eragingo du getxora ekartzea usainak eta zaratak, besteak beste. Hala, Sader profesa kokatuko da portuan, Bilbotik dator, Zorrosatik, non, kesengatik, eta batera ezina denez, hirigunearekin bat egitea, erabaki da aldatzea, lekuz aldatzea. Hala, honen inguruan hitz egin genuen lurralde batzordean. Izan ere, orain irekita dago alegazio epea instalatzeko Sader profesa planta portuan. Amaituko da epea otsailaren 17an. Eta lurralde batzordean hitz egin izan genuen horri buruz. Eta nik animatu nuen gobernu taldea eta proposatu nuen alegazioak aurkezteko udalaren izenean. Egin genezake taldeetatik, baina nola ez, eragingarriagoa izango da udalak egiten badu. Nik uste dut, komeni dela, interesa agertzea udalak instalazioari buruz, eta gutxienez alegazioak aurkeztea komeni dela uste dut. Esposizio publikoko epea ireki duelako Eusko Jaurlaritzak horren inguruan. Jakin badakit beste udalerri batzuek egin dutela. Badakit egin dutela horiek, edo behintzat horretan lanean ari direla badakit. Eta zuri galdetu nahi nizun, zehazki, hori komentatu aldu zuen edo komentatu duzuen gobernu taldean. Lurralde batzordearen zain egon ninteke, baina alegazioen epea lehenago bukatuko da. Beraz, hemen galdetzen dut, gobernu taldeak udalaren izenean alegazioak aurkeztuko ditu? Sader profesaren planta kokatuko delako portuan? Zeo zer egingo duzu horren inguruan? Zure ekarpenaregatik, le tengo que decir que el ayuntamiento... Eta esan beharra daukat, Bilboko portuak instalatuko duela Bilboko portuan, enpresa hori, noski, bertan instalatuko da, alegazioak aurkezteko epean gaude, hori ala da, eta
Getxoko udalak lan egin du gai honetan, zuk proposamena egin aurretik ere bai kudeatzen ari gara, ordutik, geroztik horretan egon gara, eta informazio guztia daukagunean, neurri beharrezkoak eta egokiak hartuko ditugu eta dagokigun informazioa emango dizuegu, noski, mi esker.